Egunon eta mila esker modu telematikoan parte hartzen ari zareten guztioi. Euskal Herria 2030 merezi duzun herria izeneko egitasmopean datorren hamarkadari begira gure herriaren etorkizuna zehaztuko duten hainbat arlo aztertu eta lantzen ari gara atzo eta gaur burutzen ari garen jardunaldietan. Eta oraingo saioan landuko dugun gaia da enpresa eta industriaren erronkak 21. mendean. Horretarako gurekin ditugu bi hizlari, Iker Casanova eta Aritz Otxandiano. Hizlari bakoitzari eskeintzeko diogu 25eko tarte bat, beraien ekarpenak, azalpenak emoteko, eta jarraian pantailaren beste aldean zaudetenei hitza luzatuko dizuegu, zuen galderak egiteko. Eta besterik gabe, Iker Casanovarekin hasiko gara. Iker Casanova, idazle eta analista politikoa da, legebiltzarkidea Gasteizko parlamentuan 2014-tik eta horregatik lankidea gara. Parlamentuko ekonomia garapena eta sostengarritasuneko batzordean EH Bilduren bozeramailea eta sektore produktiboen idazkaria. Ikerren hitzartzearen izenburua, politika industrial proaktiboa eredu berri baten mesedera eta landuko dituen edukinak euskal industriaren egoera eta indarrean dagoen industria politikaren kritika, industriaren erronkak eta eredu berri baten beharra eta bukatzeko kritikatik eraikuntzara azalduko dizkigu proposatutako ereduaren ardatzak, teknologikoak, ekologikoa, soziala, orekatua, eraginkorra eta euskaldunak. Eta besterik gabe, Iker, nahi duzunean zurea da hitza. Egunon, guztioi.
Eskerrak eman nahi dizkiot, lehenengoz eta behin, ba, jardunaldiak antolatu dituztenei, baita ere lantalde teknikoari eta noski hor bestaldean, pantailan bestaldean zaudeten guztioi. Eskertzen diot ere Pazizi egindako sarreratzoa, ze horrela nik ez dut sarrera handiegirik egin behar eta zuzenean harira sartu naiteke. Eta bueno, gaur nire hitzartzea ba, proiekzio baten laguntzarekin egingo dugu. Ikusi duzuenez izenburua da, politika industrial proaktiboa eredu berri baten mesedera, eta ja hasieratik bi idei nagusi badaude, alde batetik politika industriala proaktiboa izan behar duela, eta beste aldetik eredu baten, berri baten eraikuntzaren beharra. Ekonomia da zentrala gaur egungo gizartetan eta jendeak holan baloratzen du. Egoera ekonomikoaren arabera neurtzen ditu gauza asko eta egoera ekonomikoak eragin zuzena dauka fenomeno politikoetan. Kataluniako prozesuan, ere ustez, prozesu soberanistak beste klabetan ulertu badaitek ere osagai ekonomiko argia dauka. Besteak beste eta zuzenean soberaniarekin lotzeko egoera ekonomikoa determinantea da. Eta gaur egun adibidez PNV-ren egonkortasunean inolako zalantzarik gabe bere paper hipotetikoa euskal ekonomiaren egoera onaren inguruan, ez? Ikusten baditugu datu barne produktu gordinaren datuak eta atzoko saioetan badaki barne produktu gordinaren kritika zorrotza egin zuela, gaina partekatzen dudana, baina balio zaigu sarreratzoa egiteko. Ikusten dugu bai EAE bai Nafarroa oso egoera onean daudela estatu mailan, baina baita ere ez Europako agian puntako herrialdekin konparatuta, baina bai Europaren bataz bestekoaren gainetik. Esan dezakegu, nolabaiteko mirari ekonomikoa dagoela herri honetan, plano material horretan eta barne produktu gordinari dagokionez, oso ondo gaudelako, estatuan ia hoberenak, Madrilgo fenomenoak kenduta, beste azalpen batzuk dituen ere, politikoak, besteak beste, baina ondo gaude, eta hemen gizarte horretan pertzepzio hori dago. Oso ondo bizi garela eta gure ekonomia sendoa dela. Eta neurri batean, PNV-ek baliatu du pertzepzio hori bere boterealdia egonkortzeko. Baina miraria badago, termino batzuetan eta barne produktu gordinari dagokinez, baina miraria ez da berria. Eta miraria ez dauka ez UPN-ek, ez PNV-ek azken urteotan egindako kudeaketa ekonomiko onarekin. Hori ikusiko duzu grafiko handi honetan, grafiko batzuk hemen proiekzionetan daudenak izango dira pizkat zenbaki askokoak, baina saiatuko naiz zentratzea atentzioa interesatzen zaigun datuetan, ze helburua da esaten ari garenaren nolaiteko oinarri empirikoa existitzen dela froga. Grafik honetan ikusiko duzue, miraria ez dela berria eta ja frankismoaren garaitik Euskal Herriko hegoaldeko eskualdeak edo herrialdeak bat zirela aberatzenak. Ikusten duzue adibidez, Nafarroaren datuak eta País Basko gaurrea denaren datuak ja 1900 eta 1955 dezente hobeak zirela estatuaren bataz bestekoarekin konparatuta. Esan dezakegu, gu ondo bizi bagara plano ekonomikoan, ez dela Urkulluri esker, garai horretan Frankori esker etzen moduan. Baina ikusten da evoluzio zela, inkluso Frankoren garaian, gure aldea estatuarekin oraingoa baino dezente hau diagoa zela. Beraz, euskal ekonomiaren osasun teoriko horren atzean ez dago gaur egun edo azken hamarkadetan gobernuan egon direnen gestiona, baizik eta beste faktore bada. Eta beste faktorea da gure izaera industriala. Miraria benetan industria da. Industria da, ze azken finean, industria balio erantzi bat aportatzen dio, gero ikusiko dugu hau detaiatuta, baina panel honetan ikusiko dugu gure ekonomiaren, kasu ondan EAEren ekonomia, baina Nafarroaren kasua berdintxua da, eta gero aitzen godu pizkat Nafarroaren egoeraz, baina gure barne produktu gordinaren osaeran industria pisua handiagoa dauka inguruetako herrialde askotan, baina ikusten badu konparazio Estatu Espainolarekin argi dago, Alemaniaren pare gaude eta Europar Batasunaren batazbestekoaren gainetik ere. Hau da, gure tesia da, gure ekonomia eta gure produzioa altuagoa dela, gure barne produktu gordina altuagoa dela, neurria handi batean industria sendoa delako eta produzio industriala eta pisu industriala gure ekonomian beste inguruetako ekonomietan baino handiagoa delako. Eta uste dugu hori dela faktore importantea, jendeak asko baloratzen badu
ekonomia, noski, eta baloratzen du bere percepzio personaletik, ekonomiaren bidez, ba, lana eta ba, bizitza sostentzeko diru sarrerak lortzen dituelako, baina ekonomia zentrala aldin bada, eta gure ekonomiaren osagai zentrala industria aldin bada, ba, horrek argi uzten du EH Bilduren partetik, eta bueno, euskal gizartearen egoera arduratuta dagoen edozein agenteren partetik industriari lehentasunezko arreta eman behar zaiola. Ekonomiak, barkatu, industriak, hemen grafikontan ikusten dugu moduan, balio erantziaren sorrera albidetzen du, industriak egiten dituena da, lehen gaia batzuk hartu, aplikatu kapitala, jakintza eta lana, eta horren bidez balio erantzia sortzen da, eta hori transmititzen da ekonomiaren beste esparru askotara. Balio erantziaren sorrerari esker, soldata altuagoak dira, eta soldata altuagoak direnaz ere, ordaintzen diren zergak altuagoak dira. Soziedade zerga ere, enpresek lortutako irabaziengatik ordaintzen dituzten zergak altuagoak izan beharko zela, hor galdera ikurra jarri dugu, jakin bakigulako gauzak arlo horretan ez daudela behar bezain garatuak, baina lata guztiz ere, soziedade zerga, ba, etekinekin lotuta dagoenez, ba, zenbat eta etekin handiagoa, zenbat enpresa gehiago egon, ba, diru sarrera handiagoak ere estatuarentzat. Eta baita ere, kanpora begirako merkatala harremanetan, ba, superabita izatea albidetzen du industria sendo bat izatea. Hemen, bueno, esan dakoaren hainbat adibide, eskerreko grafikoan ikusten duzue, ba, saldo ekonomikoen evoluzio hor berdez dagoen marratxo hori, bueno, ikusten du, esportazio eta importazioen arteko aldea, kasu enten, EAerena eta nolaita esatake gure alde, superabit komertziala. Superabit hori da atzerriarekiko, atzerri politiko ofizialarekiko, baina estatu espainolarekiko harremanak ere aintzat hartuko bagenitu, diferentzia are handiagoa izango zen. Ikusten dugu ere, industriak, bueno, ba, mantentzen industriaren soldatei esker, bataz besteko soldata hemen EAen dira altuagoak estatu mailan, eta gero horbean berde, grafiko berde horreten ikusten duzu datuak estatukoak dira, baina ikusten da industria nola ba, soldatak altuagoa dira zerbitzu eta baino, beraz industrializatuta dauden espazioetan ba, bataz besteko soldatak ere altuagoak dira. Hemen aipatu dugu lehen esportazioak, eta bueno, hemen azpimarratu dugu ondo kuadro eta inbeste zenbaki daren kuadroetan argi ikusteko, ba, nola Nafarroa dela bueno, eskal egoaldeko herrialdeen artean, ba, esportazioen esparruetan emaitza hoberenak dituena egia da, eta onartu behar dut, nire lan esparrua EA dela eta legebiltzarkidan ezela, eta horregatik grafikoak eta aipamen gehienak EAekoak izango dira, baina bueno, egin nahi nuen bintzat, aipamen hau Nafarroaren zat, merkatari txaren ikuspuntutik, kanpo merkataritzaren ikuspuntutik, da gure lurralde esportatzaileena. Eta ikusten dugu gainera, aztertzen baitu banan-banan herrialdek ikusiko ditugu egoera ez dela homogeneoa, Nafarroa, Araba eta Gipuzkoa oso superabit handia daukate kanpo merkataritzan, baina aldiz Bizkaia defizitarioa da, eta hori lotuta dago, gero komentatuko dugun gauza batekin, industriaren presentziaren desorekekin. Ondo gaude, barne produktu gordina bakigu dana ez duela saltzen, eta horren atzean gauza asko komentatu behar direla, beste adierazle batzuk behar ditugula, baina esan dezakegu, barne produktu gordinari dagokionez ondo gaudela, industria sendo badaukagula, beste tokietan baino sendoagoa, eta horri esker, ba, hainbat etekin lortzen ditugu, eta nik askotan laburbilduta esaten duanez, industriak albidetzen du adibidez RGI ordaintzea, eta bueno, da adibidez ikusteko nola, gizarte aberatz batean ere zerbitzuak eta zerbitzu publikoak indartu daitezke, noski, etekinak eta diruak ondo erabiltzen baldin badira. Baina dana ez da arroza kolorekoa eta gure sektore industrialean arazo larriak badaude. Badaude. Guk nahiko genuke aurkezpen orekatu bat egitea. Hau da, indarguneak badaude, aukerak badaude eta sendotasunak badaude, baina era berean badaude utxuneak, badaude gabeziak eta badaude mehatzuak. Danak ez ditugu zehatz mehatz aipatuko, baina zerrenda ez osoa, baina bueno, aproximatibo bat egitearen horra aipatzen diren hainbat arazo, gero batzuk importantenak edo pixka detaile gehiagorekin aztertuko dugu, baina ikusten dugu atzerapen teknologikoa, menpekotasun energetikoa, hiperglobalizazioaren ondorioak, gehiegizko espezializazioa, emakumea falta industria, gatazka sozialak, fiskalitatea, lurralde desorekak, herri perspektibarik eza, enpresen tamainoa, erabakigunen deslokalizazioa eta lidergo publikorik eza. Errepikatzen dut, hau arazoen zerrenda
da bada, eta horrek ez du esan nahi, gure industrian danak arazoak direnik. Baina arazoak izkutatu eta erronkak aintzat hartu gabe, benetan arazoak dezagertu ordez handituko dira, eta momentu historikoontan, dirruzioz jositako momentu historikoontan oso importantea da adi-adi egotea, arazo aurre egiteko, konpontzeko eta gure industria moldatzeko hor ate joka dauzkagun erronkei erantzuteko. Lehenengo eta behin esan behar dugu desindustrializatu garela azken hamarkadan, eta 2008ko krisia beste zonalde batzuetan eraikuntzari lotua edo finantzei lotua egon bazen, hemen sekulako inpaktua eukizuen enpleguan eta industriaren dimensioan. Potentea da oraindik, baina duela urte batzuk potenteagoa zen. Hemen kuadro handi honetatik bakarrik ezkerrean dagoen datuarekin geldituko gara. 2008an 250.000 pertsonak lan egiten zuten industrian, eta 2017an, eta oraingo datua nahiko antzekoa da, igual milaka gutxi batzuk gehiago, 203.000 langile daude. Beraz, 50 langile desagertu dira, 50 langile barkatu lanpostu industrial desagertu dira, eta horrek esan nahi du, industriaren pisua murriztu egin dela, eta hori ez da gertatu adibidez Alemanian edo puntakoak diren beste herrialde industrialetan. Beraz, hori da lehenengo kezka. Hau oso larria da, eta nire ustez da gure industria daukagun momentuetan erronka estrategiko garrantzitsuenetariko bat. Hitz egiten ari gara ikerkuntza eta garapenaren evoluzioa. Deno dakigu, telebista entzuten badugu, teleberrien entzuten badugu, munduko onena garela orokorrean gauza guztietan, baina baita ere ikerkuntza. Gure industria dela puntakoa eta gu gau da liderren pare. Baina aztertzen baditugu datuak, ikusiko ditugu grafika horietan, gure EAEN, kasuntan, EAEN lerroa da urdina, eta ikusten dugu nola momentu batean gurutzat jartzen da Europaren bastaz bestearen gainetik, baina gero gurutzatzen da berriro berantza. Lerro honek adierazten duena da, gure barne produktu gordinaren ze ehunekoa inbertitzen dugu ikerkuntza eta garapenan. Eta ikusiko duzunez, 2010aren aldean Europaren gainetik jarri ginen, baina gero jaitsi ginen. Eta egia da hor, mugarri bat baldin badago da, 2012 hor Urkullu eta Tapia agintera heldu ziren, eta beraiek agintean daudenetik, ikerkuntza eta garapenari egiten zaion ekarpena, murriztu egin da, barne produktu gordinaren proporzioan. Eta hori oso solarria da, ze industria edo teknologikoa da, edo osagai teknologikoa altukoa, edo ez da izango. Ez da izango. Eta, bueno, egin dugu konparazioa bataz bestekoarekin, baina ikusten badugu gu gutxi gora bera egongo ginen isa markatuta dagoen toki horretan, bataz bestekoaren pizkat atzetik, bataz bestekoa da puntu ordina, baina liderren gandik oso urrun. Bataz bestekoaren azpitik gaude, pizkat azpitik, baina liderrak oso urrun daude, eta gainera hemen estatuak hartu ditugu. Baina hartuko bagenitu eskualdeak, gure ligan jokatzen duten eskualdeak, ikusiko genuke hor oso atzeratuta gaudela, liderrekin konparatuta, eta momentu honetan Europan ikerkuntza eta garapenean liderrak diren eskualdeak gure bikoitza inbertitzen dutela ikerkuntza eta garapenean, eta horrek esan nahi du euren industriak eta euren gizarteak aurreratuagoak izango direla gureak baino. Aztertu dugu inbertsioa ikerkuntza eta garapenan, eta beste faktore bat berrikuntzarekin zer ikusi daukana da, berrikuntza indizea. Hemen ikusten ditugu bi mapa horietan hor zirkulotxo bat egin dugu, argi gelditzeko EAE kolorez aldatu dela. Eta EAE innovazioan bigarren maila baldin bat zegoen orain hirugarren mailara pasa da. Da azken txostena, 2019koa da, aurten suposatzen da, txosten berritua egongo dela, baina inbertsio ekonomikoan jaitsi dela, baina innovazioan ere jaitsi gara, eta hori larria da. Ondorioz, lehen aipatzen nuen propagandak esaten duenaren kontra, gure industria ez da oso aurreratua eta gure industria ez da oso teknifikatuta. Ikusten dugu sektore balio teknologiko ertain altua edo altuan kokatzen den industriaren ekoizpena zoik industria osoaren eren bat. Eta hori arriskutsua, beste sektoreak, sektore helduak, sektore maduros deitzen direnak, horre zailagoa da mantentzea aldea lehiakideekin, osagai teknologiko bajuagoa delako eta errezagoa delako kompetentzia egotea. Eta aldiz, estrategikoagoak, kompetitiboagoak eta potentiagoa diren sektor teknologiko horietan bakarrik gure produkzioaren eren bat daukagu. Baina, esaten dugun moduan, lasai, gu honena gara hoe, bombo ateratzen dugu, eta beti konparatzen dugu gure burua Estatu Espainolarekin, eta horrek nolabaiteko narzisismo
kolektiboa elikatzen du, eta bueno, konformatzen gara horrekin, ez? Eta hori oso ondo esplotatzen du, kaso hontan PNV-ek, etengabeko konparazio horretan egia da, estatuarekin konparatuta ondo ateratzen garela, baina gure helburuak eta industria kanpora begira lan egiten duen egin batean kontutan hartuta, ba, gure markua eta gure esparrua ez da estatu espainola, atal horretan ba, kolan dagoena, baizik eta Europa mailan eta mundu mailan dauden beste eskualde aurreratuak. Beraz, konformismo hau eta txobinismo hau eta narzisismo hau oso arriskutsua da ikuspuntu ekonomiko batetik. Beste arazo larria dira eskualden arteko desorekak. Eta, bueno, azkar aipatuko dut, zaila da ulertzea grafikoa ikusita, gainera letra batzu txikiegia dira eta ez da ondo ikusiko. Baina hemen ikusten dugu, barne produktu gordinaren banaketa eta industriaren presentzia nahiko lotuta daude. Mapa hauek zaharrak dira, baina berreskuratu ditut, ez direlako berriagoak egin, eta bestaldetik uste dudalako egiturazko joerak adierazten dituztela, eta beraz, indarrean dago hemen egiten den azterketa. Ikusiko duzu eskumaldean urdinez daude eskualde industrializatuenak, eta ikusiko duzu nolateko gerriko, EAEN gerriko industriala, Nafarroa ondoan kajatuko bagenu, era, ikusiko genuke hor jarraipen bat, fizikoa inkluso, badagoela eta eskualde hoietan industriaren pisua altuagoa da. Eta ikusten dugu beste aldean ere, ba, nola gorriz daudena dira justu industria gutxien daukatenak eta barne produktu gordinaren ekoizpena txikiena. Paradogikoki, industria txikiena daukan eskualdea Bilbo Handia da, garai batean industrializazioaren motorra izan da, eta gero ikusten dugu ondoria dela, barne produktu gordinari dagokionez ere, atzeko postuetan dagoela. A ber, ez, markatu. Hau, bueno, antzekoa da, ez dut errepikatuko, denbora azgaltzeko, berriro industria dago ezkerrean, eta renta pertsonala aberastasuna neurtzeko beste sistema bat, baina antzeko datua daude. Eta, jungo naiz, panel honetara, hau, laburtuko dizuet, eta esaten dut, bueno, hau, lasterketa bat baldin bada, lehiaketa baldin bada, nori emango genioke Oskarra, ez? Ba, bueno, bi Oskar. CESEK, Consejo Ekonomiko eta Sozialak, egin zuen txosten hau, egin zuen lasterketa hau, krisi garaian, 2014-an, 2015-an, eta lastertu zituen EAEko eskualde guztiak, eta balorazio bat eman zion, parametro sozioekonomiko garrantzitsu batzuen arabera. Eta labur bilduta, gorri txarra da, berde ona da. Hartu zituen, adierazlik txarrenak zeuzkaten bi eskualdeak eta adierazlerik onena zeuzkaten bi eskualdeak. Eta ikusiko duzue, badaudela bi eskualde, pues, gorri gehiago daukatela da, zaime alaba etxean notak ekartzen dituen moduen, zenbat gorri, ba, bueno, gorri asko daude bi eskualdetan. Eta, bueno, ba, paradogikoki bada ere, lehen aipatu dugun moduan, bi eskualde horiek dira, sei notak gorrirekin Bilbo Handia, batez ere, horra eskerraldea sartuta dago, eta bederatzi notak gorriekin Bilbo Bera, oso desindustrializatuta dagoen eta zerbitzutan oinarrituta dagoen hiria. Gero, renta per capita aztertzen badu ikusiko dugu, Bilbo emaitza ona dituela, aberats gutxi batzuek media igotzen dutelako, baina hor pobrezia, zaharkitzea, ekipamenduak eta beste parametroak aztertuta ikusiko dugu, Bilbo dela eskualderik okerna. Onena, Debagoiena eta bere potentzial industrialari esker, nola ez. Beste arazo bat, emakumena, bueno, ez da arazo bat, baina arazoa da industrian emakume gutxi daudela. Eta horrek ere inpaktuak ditu. Hemen ikusten dugu berriro mapa hori EAEkoa eta ikusten ditugu gorriz kasontan gorri ona da, gorriz non dagoen emakumeen enplegu gehiago. Eta ikusiko ditugu eskualde industrializatuenak, hor, pena da ez duzuelako ikusten letra, baina eskualde industrializatuenetan emakumeen presentzia lan merkatuan txikiagoa dela. Azkena dira Aialaldea, Durangesado, Tolosa Goierri, margen deretza, salbuespen modua, Hilbajo Deba. Hori ikusten dugu, industria egotea ez duela esan nahi, emakume gehiago egotea lan merkatuan, baizik eta kontrakoa. Arrazoi ezberdina daude, tartean, eredu familia tradizional batzuetan, soldata industrial bat etxean zartzean, nahikoa zela emakumea etxean gelditzeko zaintza lanetan, eta gizona zen soldata etxera ekartzen zuena, soldata altuagoa zelako. Aldiz, zerbitizazioetan oinarritutako eskualdetan beharrezkoa dira bi soldatak. Eta arazoa dago, porque, claro, esaten badugu, soldata hobeak daudela industrian, aparte de que emakumea lan merkatutik kanpo gelditzen dela, gero industrian emakume gutxi dauzkagu. Ekonomia osoan, emakumea
emakumeak ia lan merkatuaren erdia baldin badira, industrian bakarri dira 20%. Eta horrek suposatzen du, besteak beste, ba, industriak eskaintzen dituen soldata altuetatik kanpo gelditzen direla emakumeak, eta horregatik soldata arrakala haunditzen dela, neurri haundi batean, emakumeen bazterketa horregatik. Azkar pasatuko du, baina gainera, emakume gutxi goteaz aparte, konzentratuta daude, feminizatuta dauden hainbat azpi atal industrialetan, eta gainera, industrian daudenean ere, normalean emakumeak ez daude montaje lerroetan, ez daude kateetan, baizik eta bueno, bulegoetan, marketin eta beste sektoretan. Beraz, industria oso sektore maskulinizatuta da, eta hori derrigorrez konpondu behar da. Hemen grafiko horretan, ba, ez da, gehiegi luzatuko, baina soldata arrakala agertzen da, eta bueno, beko postuetan agertzen dira, bai EAE, bai Nafarroan, arrakalarik haundinetakoa, eta estatu mailan, besteak beste orain komentatu dugun faktore horrengatik. Pasatuko gara beste arazo batera, ekoizpenaren konzentrazioa gauza gutxi egiten ditugu, grafikoa azkar pasatuko eta zentratuko naiz hontan, ze hemen ikusten da konzentrazio industrialaren indizea altua da. Zer zan edo hori? Ba, lau ataletan, lau gauza egiten ditugula ondo eta lau gauza horien inguruan gure ekoizpen industrialaren 160% kokatzen dugula. Ondo dago espezializazio egotea, espezializaziorik gabe ez dago industria, baina era berean, ba, herri jakindariak esaten duen moduan, arriskutsua da, arraltz guztiak zazki berean edo lau zazkitan jartzea, eta beraz, diversifikazioaren beharra badago. Badago diversifikazioen beharra, eta ez dago grafikorik hori adierazteko, baina bueno, badago, baina ez dut txertatu, baina beharrezkoa ere, diversifikazioa produktuari dagokionez, hemen baliokaten erdi aldean kokatzen garelako, eta produktu final gutxi egiten du, eta hori oso arriskutsua da ere, beste batzuen menpe gaudelako, eta beste batzuen hornitzaia garelako, eta ez produktu amaitutuaren hornitzaileak. Konzentrazioarena ikusten da ondo ere, esportazioak aztertzen baditugu, eta hemen ezkerrean esaten da zer esportatzen du herri honek, kasu honetan, herri honen zatia edo EAEk. Turismoak, hau da, kotxeak egiteko piezak, furgonetak, gurpilak eta gasolina. Ikusten duzuen, hau dira lehenengo bost atal esportazioetan, eta guztira esportazio guztien heren bat lotzen dute. Autogintxarekin zuzenean lotuta dauden zera produktuak, eta autogintxa gero ikusiko dugunez, dago bide gurutxe historiko batean, eta beraz, lehen gogoratu arraultzak eta zazkiena kontatu duguna. Ez da txarra espezialista izatea, baina kontuz ondo zain duar duzu, zure sektore espezializatuak mantendu alizateko sektore horren lidergoa eta lehiakortasuna. Hemen mugitu zaigu pizkate grafikoa, baina adibidez atzo energiari buruz hitz egin zen, baina bueno, soberania energetikoaren aldeko apostua egiteko beste arrazoi bada, faktura oso garesti ordaintzen dugula gure menpekotasun energetikoa dela eta gure esportazioen superabita baldintzatuta egon badago, 5.000 milioi baino gehiago, baina beste 3.000 eukiko genituzke energia importatzeko beharra eukiko bagenu. Hau da, urtero ordaintzen du kantitate berbera, EAEn energia importatzen, Osakidetza mantentzen bezala, 3.000 milioi famatu horiek. Beste arazo bada enpresen dimensioa, hor daukazu argazkian, ba, Soraluzeren eztan, Soraluze da makina herramientaren enpresa potentenariko bat, herri honetan, eta bueno, ba, nazioarteko azokan, kasu honetan Hanoverreko emo azokan, dauka eztan txukun bat, ederra da, handia da, makina handia da, impresionantea da, taberna eta guzti dauka, ikusteko modukoa da, hori da Soraluzen eztan, baina bere lehiakideak adibidez DMG Morik ez dauka eztan bat, dauka pabeioi oso bat. Eta suposatzen da lehiatzen dutela merkatu berean, ez? Orduan, zailtasunak bat daude, ba, lehiatu behar bazara horrelako erraldoi batzuen aurrean, ba, enpresa txikien partetik, ez? Lehen aipatu dugu, autogintxaren sektorea oso importantea dela eta gure esportazioen oinarria dela, baina autogintxaren mundua dago bere historiaren aldaketa disruptiboenaren aurrean. Ez da aldaketa bakarra izango autoelektrikoena, baizik eta kotxeak egiteko moduak aldatzen ari direla, nik beti txantxetan esaten dut Leninek esan zuela, komunismoa, elektrizitatea eta sovietak zirela, eta nik esaten dut autogintxaren etorkizuna ere badela elektrizitatea eta software. Berak elektrizitatea eta soviet, autogintxaren etorkizuna elektrizitatea eta software. Eta gu hardware egiten, lehen ikusi duzu, metalgintxan eta hardware egiten ona gara, baina softwarean ez gara hain onak. Eta etorkizuneko kotxeak izango dira ordenagailu gurpildunak eta pila jarri behar ditugu edo txipa aldatu behar dugu. Inoiz ez hobeto esan da horri erantzun nahi badiogu ikusita gure esportazioetan eta
esan dezakegu gure sektore industrialen 20%, langileen 20%, autogintzaren inguruan daude. Eta karo, horren aurrean arazo batzuk aletu ditu eta ziren, danak ez ditugu azaldu, borka ez daukagu denbora guztietarako, baina horren aurrean politika publikoak egiteko beharrak dago. Eta lehen esaten nuen, bueno, politika publikoak propagandari entzuten badiogu, sekulako emaitza dago da, ez? Hor daukazue Espriren eraikina Bilbon dagoena, imaginatut asko ikusi duzu, justu argazki hori atera nuen, ba, protestu bularezen langileen konzentrazio batean. Ez? Niri asko gustatzen zait eraikina, ikusi nuen lehenengo aldiz, enekien zer zen, baina fatxada ederra da, kurbak ditu, marrazkiak, itxela, harrigarria. Ez? Ta fatxada ederra da, baina ikusten baduzu alde batetik, eta igual jarri planoa eskerreko, barkatu eskumako argazkian, ikusten baduzu alde batetik, pues, eraikin nahiko normala da, ez? Nahiko normala da, eta azkenean politika, Jaurlaritzaren politika industriala, pues, metafora ona da, ez? Fatxada ikusgarria da, baina sakonera gutxi dago. Eta nik uste dut eraikin horrek ondo adierazten duela hori. Hori bai, hori bai. Gazteek edo Twitterren esaten den moduan, berdin da noiz irakurtzen duzun hau. Patronala bat egiten du Jaurlaritzaren politika ekonomikoarekin. Hori ikusten duzue, gobernukideak eta patronaleko kideak, akordio bat sinatzen, pospozik, eta bueno, titular batzuk, baina titular horiek berdin da noiz ikusiko dituzen, Confebask eta patronala beti txalotzen duelako Jaurlaritzaren politika. Ba bueno, hemen daukagu azalpena, handiagoa ikusten badugu, bueno, lehen esaten den modan, ez dakit gazteei azalduta edo Twitteroi azalduta, ba, bueno, horregatik patronala beti Jaurlaritzaren politika ezten du azken finean bat eta berdina direlako. Hori bai, hemen jarri dut Arantxa Tapien fondo batekin, ba, titularren bombardaketaren adibide bat, la imaz de mejora, somos los líderes, somos los líderes, somos los mejores, bueno, hor zentratzen da, politika komunikatibo horretan, zentratzen da, fatxada haundi eta edero horretan zentratzen da Jaurlaritzaren praktika, baina gero ikustitugu gabezi nabarmenak badaudela. Eta horren adibide, bueno, azken asteotan ikudugun adibideri argienetariko bat. Eta nik honekin flipatu nuen. Hauteskunde kanpainan Urkulluk egin zuen, bara, industria arloan, bere eskaintza nagusia, Tapiarekin batera, industria eta zerbitzu aurreratuak 140% hartu behar zutela. Industria eta zerbitzu aurreratuak, guk esaten, bueno, ikus dezagun, haber zer den, zer konsideratzen duen, zerbitzu aurreratuak, nola gauden posizionatuta, Europa maia, mundu maia, eta askatu genituen, adierazle horiek zeintzu ziren gaur egun. 140%-ra heldu nahi dugu, nondik abiatzen gara, nondaude besteak, eta egin genuen informazio eskaera legebiltzarretik abertzar zegoen. Eta erantzuna izan zen, parametroiek ez daudela definituta. Hau da, kanpainan industrien inguruko proposamen izarra. Urkulluk, ba, bere lehenengo diskursoan botatako erronka. Legislatura erronka moduan definituta daude 140% horretara heltzea, baina gero galdetzen badiogu ze tresna daukate hori neurtzeko, esaten digute aurrera pasatuko izkitela eta tresna horiek ez dira existitzen. Beraz, berriro ikusten dugu nola gauza asko falta dira. Eta besteak beste, eta ja saiatuko gara, azken txampan, saiatuko gara aletzen zeintzu diren politika publiko proaktibo baten ezaugarriak eta zeintzu izango ziren bultzatu behar dugun eredu industrialaren ezaugarri nagusiak. Eta lehenengo zeta behin lidergo publiko. Eta lidergo publiko ez da patronalari esatea egin dezaketela nahi dutena, hor beti egongo dela Jaurlaritza besteko. Lidergo publikoa da ikusmen estrategikoa ikustea, bizualizatzea noraino edo norantza jo nahi dugun, eta gero politika aktibatzea helburu horiek lortzeko. Hemen altzairugintzan arazoak baldin baitugu, tutuen sektorean, energiaren arloan, autogintzan, telekomunikazioetan, ezin da utzi enpresen eskuetan sektore horren definizioaren lana. Hori gobernuak egon behar du. Eta lidergoa esaten dugunean, ez dugu esaten dana gobernuarena izan behar duena, baina gobernuk joku zelaia markatu behar du, eta helburu estrategikoak definitu behar ditu. Gaurkoz, EAEN paradigma neoliberala indarrean dagoen, eta gobernuaren leloa da, garai batean uste Soltxaga izan zela, Espainiako ekonomia ministroa izan zena, esan zuenean politikarik industrialarik onena badela existitzen ez dena. Eta nik uste dut hori akats estrategikoa dela. Uste dut behar dugula eredu industrial berria eta berritua, aurreko arazoei eta datozen erronkei aurre egiteko gai izango dena, eta markatzen ditu gutxienez 7 ezaugarri. Denbora amaitzen ari zaigu eta azkar-azkar joango gara ezaugarri hauek aipatzen, baina esan dezagun lehenengoa euskalduna izatea,
Euskal Herriko lurralde ezberdinen arteko sinergiak, eta gaur egungo hitzaldia izan da horren faltaren adibide bat. Ez dugu konektatu datu guztiak, ez dugu integratu azterketa herrialde guztien artean, eta uste dut politika industrial bat etorkizuneko batek euki behar dituela aintzat Euskal Herriaren osotasuna, irudia eta herri marka indartu behar dugu, erabaki guneak errotu behar ditugu, eta euskara lantresna moduan ere industrian zabaldu behar dugu. Etorkizuneko eredu industriala teknologikoa izan behar du, eta hor gure proposamena izarra da, barne produktu gordinaren 100%-a inbertitzea ikerkuntza eta garapenan, unibertsitatea bultzatzea, STEM arloko ikasketa bultzatzea eta emakumeen sarrera ahalbidetzea eta lanbide hezkuntza bultzatzea. Izan behar du ekologikoa, eta ez dut asko hitz egingo honetaz, atzo asko mintzatu zen horretaz, baina nire ustez paradigma da transizioarena, pasatu behar gara A puntutik B puntura eta hortarako transizioa egin behar da. Gaur-gaurkoz gure eredu industriala ez da ekologikoa eta ez da sostenigarria, eta benetan hausnarketa sakona egin behar dugu, zer egiten dugun, nola egiten dugun, zer konsumitzen dugun hortarako, eta baita ere zer behar dugun, zer produzitu behar dugun, personen eta gizarten onurako izateko. Izan behar du eredu soziala, zergak ordaindu behar dira, lan harremanak hobetu egin behar dira, enpresen jabegoaren inguruan eztabaidatu behar dugu, presentzia publikoa indartu behar dugu jabego horretan ere, eta politiken lidergoa, ekonomia feminista izan behar du, eta personen neurrira. Eredua izan behar du orekatua eta orbitzer zela da, lurralden artean, industriatik kanpo uste hainbat eskualde suposatzen du parametro sozioekonomikoak eskualde horietan okerragoak izatea, beraz orekatua izan behar du eta gainera beti gora ereraikita tokiko garapenaren filosofiaren aplikazioaz. Diversifikatua izan behar da eredua, sektore berriak landu behar ditugu eta azken produktuaren beharra ere lehen aldarrikatu dut eta importantea izan behar du, eta eraginkorra izan behar du, ze azken finean industria merkatu ireki batean konpetitu egin behar dute, eta hortarako eraginkorrak izan behar dute, produktu honak egin behar dute eta baldintza honetan egin behar dituzte. Askotan, eta ja honekin amaitzea noa, askotan patronaletik esaten digute eta gobernutik danak, langileak, empresarioa, gobernuak, danak itsasontzi berean gaudela. Eta hori egia izan daiteke, zentzu batean, baina definitu behar dugu ze motako itsasontzian jo nahi dugun. Batzuk eta patronalak esan dugu, gure enpresak trainera badira. Bueno, trainera bat baldin badira da denon esfortzua eta denon zaria, baina askotan gure enpresak dira galera bat, zeinean batzuk egiten dute lana eta besteek etekinak ateratzen dira, orduan hortaz ere mintzatu behar da industriaz hitz egiten dugunean. Ezin dugu aztu, hausnarketa estrategikoa oso ondo dagoela eta ezinbestekoa dela, baina defendatu behar dugula daukaguna eta enpresa bakoitzean, enplegu bakoitzaren aldeko borrokak sustatu nahi ditugula, eta azken finean, bueno, gaur hitz egin dugu nahiko planteamendu teknikoetatik, baina ezin da aztu, nondik gatozen eta gure langile kontzientzia bizirik mantendu behar dugulo. Eta honen bestez, La Navaleko nik egin nuen argazki, nire ustez politonekin, amaituko dut, baina, bueno, gelditzen da bonus track batzu, igual, zalantza batzu gelditu dira, eta hemen daukazu, bueno, zalantza hain bat balima daukazu, Arantxa Tapia konsultorio iraunkorra daukala ETB-en eta komunikabide guztietan, eta izenburua Arantxa Tapia resuelbe nuestras dudas. Ba, bueno, braur bat txikionekin, eitza itzultzen diot pazizi. Bai, mila esker Iker eta Ikerrek egin duen politika industrial proaktiboaren aldarrikapenetik, 21. mendeko enpresara goaz, eta horretarako gurekin dugu Aritz Otxandiano Campo, Aritz Fagor taldeko iraunkortasun arduraduna da, eta bere hitzartzearen izenburua, enpresa 21. mendean, ekonomia erresiliente bat helburu. Eta landuko dituen edukinak, energiaren eta ekoizpenaren transizioa, industria aurreratuaren erronka ekologikoa eta praktika onak, eta 21. mendeak behar duen enpresa ereduaren ardatzak. Besterik gabe, 25 minutu daukazu, eta nahi duzunean Aritz. Pasa, mesedez. Bale, ba, oso ondo. Lehenko eta baina eskerrik asko jarnaldi interesgarri hauetara gonbidatzea gaitik. Oso interesgarri zek, Euskal Herria dako zen erronkei begira, atxe bilduko egin beharreko ekarpenak zehazteko. Ordu, bueno, ni zentrako nazapur bat
jardunaldi hauetan zehar bizlunberetan dabizen gizarte erronkei erantzun egoki bat emon alizateko, enpresak ekarpen egin aldauen edo zelako enpresa eredua behar dugun erronka hauei modu egoki baten erantzun alizateko. Hasiko naiz apur bat testu inguru orokorrari begirada azkar bat emotez, atxoko egunean bebai honen inguruko hausnarketak egin zinen, ez? Baina abiatuko nintzak esatetik neoliberalismoa, ez, apur bat sistema ekonomiko moduan krisian dagoela. Aipatuko nuke batez be bi arrazoiengatik. Lehenengo eta behin 2008ko krisiak adierazi eban nola merkatua ez dan gai bere kabuz erregulatzeko, ez? Sistema finantzieroari mugak kendu zitzaizkionean sekulako desagizatua antolatu eban, ez? Eta sortu zen krisi finantziero horrek ekonomia errealen impacto sakona eduki eban eta behar izan gendu zen 10 urte, 10 oso bat ekonomia erreala nolabait krisi aurreko egoerara bueltatu alizateko, ez? Eta bigarren gertaera esanguratua kolokan jartzen duela neoliberalismoaren dogma nagusiak da aldaketa klimatikoa. Neoliberalismoak esaten zuen merkatuari utzi bere bidea egiten eta merkatua gai izango da gizakiok ditugun beharrei erantzun egoki bat emateko. Aldaketa klimatikoak garbi uzten du neoliberalismoaren dogma honek eraman gaituela amildegiaren ertzera, ez? Eta amildegitik erortzeko zorian gaudera, ez? Beraz, bi elementu hauek agerian uzten dute sistema ekonomiko hau, ez? Kapitalismo neoliberala krisian dagoela eta beharra daukogula bestelako ekonomia bat eraikitzeko, ez? Bestelako ekonomia hori modu ezberdinetara izendatu daiteke, ez? Ekonomia erresilientia izen daiteke aldaera horietako bat. Baina edozen kasutan behar dugu ekonomia bat planetaren muga biofizikoen barruan jardungo duena eta egongo dena bideratuta gizakion beharrak asetzera, ez? Eta esainbeste kapitala pilatzera gaur egungo sistema ekonomikoa dagoena moduan, ez? Horren adierazpen grafiko bat, ez, izan daiteke pantailan ikusi dezakezuen hori, ez? Roskillaren ekonomia bezala izendatzen den irudikapen bat da eta balio du oso modu simple eta grafikoan irudikatzeko nolakoa izan beharko litzatekeen ekonomia erresiliente hori, ez? Roskilla horren barruko partean jasotzen dira zeintzu diren ekonomiak asetu beharko lituzkeen gizakion oinarrizko beharrak. Eta erroskiaren kanpoko zatian adierazten dira zeintzu diren garapen ekonomikoa gainditu behar ez lituzkeen planetaren 9 muga biofizikoak. Aldaketa klimatikoa da horietako bat, baina beste batzuk ere badaude. Ozono kaparen deterioroa edo biodibertsitatearen galera edo ozeanoen asidifikazioa besteak beste. Eta erroskiaren barruan geldituko litzatekeen espazio hori, espazio segurua eta justua gizakiaren txat edo gizadiaren txat, hori izango litzateke ekonomia erresiliente bat, ez? Bebai beste batzu deitzen diote ekonomia erregeneratibo eta distributibo bat, ez? Hau, izan beharko litzateke gizadiaren helburua, ez? 21. mendean nola egiten dugun transizioa gaur egun daukagun eredu ekonomikotik eredu ekonomiko erresiliente batera. Hau, hola formulatzea, nahiko erraza da, baina zer egin dezakegu ja apur bat euskal eskalara etorrita. Nola egin dezakegu gure ekarpena ekonomia erresiliente horren eraikuntzari begira. Nik hemen bi norabidetan eraginez uste dut egin dezakegula euskal eskalan ekarpen hori. Alde batetik, hasieratik bestelako logika baten jardungo duen eredu ekonomiko alternatibo bat sustatuz, eta nena adibide hona da, adibidez, ekonomia sozial eta eraldatzailea, saiatzen dena hasierati bertatik gizarte batek dituen beharren zati bat, bestelako logika baten jardungo duen ekonomia baten bitartez erantzuten, eta hori oso ekarpen garrantzitsua da, eta iruditzen zait batez ere tokiko eskalan bultzatu beharreko zerbait dela.
Baina hori ez da nahikoa, ez? Ba, badaudelako behar asko, ba, gaur gaurkoz eta hurrengo hamarkada luzetan ezingo direnak, ba, logika horretan jarduten duen ekonomia baten bitartez hasi, ez? Orduan, hori egitearekin batera beharrezkoa da ere ekonomia tradizionalean eragitea, ez? Ze azken finean gure herri hontan aberastasunaren gehiengoa, eta hori Ikerrek ondo adierazi du bere esposaketan, ba, ekonomia kapitalista globalizatu baten jarduten duten enpresa tradizionalek sortzen dute, ez? Hori da gure realitatea, eta holan izango da ere hurrengo hamarkadetan. Beraz, behar dugu ere bai politika bat, diskurtso bat, ez? Ba, ekonomia tradizional honetan eragin ahal izateko, ez? Eta bueno, nire hitzartzea bigarren bideo hortatik joango da. Baru, nola eragin dezakegu ekonomia tradizionalago horretan, ez? Bueno, lehengoa da, eta hori Ikerrek sakon jorratu du, beraz ni naiz horretan sartuko, da sektore publikoak protagonismo handiago bat izan da ekonomia horretan, ez? Eta norabide bat emonda ekonomiari eta mugak jarrita merkatuari, ez? Ikerrek oso argia saldu du, ez? Zein den gure errealitatea, herri moduan dukun errealitatea, eta berak esan duena moduen, ba, beharrezkoa da instituzio publikoen partetik jarrera proaktikoago bat guretzat estrategikoak diren sektoreetan, sektore horiei norabide bat emateko eta eraberean, ba, merkatuari muga batzuk jarri alizateko, ez? Hori da lehenengo bidea, eta bigarren bidea, eta paraleloan jorratu beharko litzatekeena nire ustetan da enpresa ereduan eragitea, ez? Eta nire hitzartzea, ba, bigarren esparru honetara eramango dut. Enpresa ereduari dagokionean, momentu honetan zer ari da gertatzen edo ze eztabaida daude nazioartean, ez? Enpresa ereduaren ezaugarritzeari eragiten diotenak. Alde batetik aipatuko nuke elite ekonomiko eta politikoa, ba, World Economic Forum edo Davoseko foroa bezala ezagutzen den espazioan biltzen den elite ekonomiko eta politikoa ari dela esaten, ja denporatxo bat darama, baina gero eta indar gehiagorekin ari dela esaten, beharra daukagula kapitalismo neoliberal batetik interes taldeen edo stakeholdersen kapitalismo batera igaratzeko. Honek zer esan nahi du? Esan nahi du eredu neoliberalean enpresaren interes talde bakarra jabegoa edo akziodunak direla, eta helburu bakarra dela akziodun hoien irabaziak maksimizatzea, ez? Hori da ekonomia neoliberalaren dogma nagusia, ez? Ba, hauek hasi dira esaten ja hori behar dela apur bat orekatu, eta akziodunez gain badaudela beste interes talde batzuk, ba, kontutan hartu behar direnak ere, ez? Eta hori egiten dute, ba, beste interes bat dira langileak edo da gizartea, eragile ezberdinek ordezkatuta, izan gizarte eragileak zein instituzio publikoak edo inguru giroa bera, ez? Orduan hemen badago enpresa ulertzeko aldaketa konzeptual bat, ez? Dano dakigu zeintzu diren honen arriskuak, ez? Ba, berdina egiten jarraitzea kontakizun ezberdin batekin, hori arrisku hori beti egongo da hor, baina onartu behar da bai badagoela eta baditu bai elementu interesgarriak aldaketa konzeptual honek, ez? Orain arte irudikatu izen da jardun enpresariala gizartetik at egongo litzateken jarduera bat bezala, ez? Enpresaren helburu bakarra da balio ekonomikoa sortzea, eta aktibitate horrek sortzen dituen albokalteak, ez? Izan albokalte sozialak edo inguru giroa dagokiozenak, ez dira enpresaren ardura, eta beste batzuei dagokie albokalte horiei erantzuna motea, ez? Bueno, konzeptualizazio aldaketa honetan, ez? Kapitalismo neoliberaletik interestaldien kapitalismo hortara, badago behintzat, norabide horretan, aldaketa konzentual bat, da aukera berriak irekitzen dituela, ba, enpresa ereduan inguruko borroka kulturalerako ere bai, ez? Azkenien neoliberalismoak, ez, berrogei urtetako borroka kultural horretan, ba, oso errotu dauela enpresa munduan, eta enpresa mundutik kanpo, enpresa ulertzeko modu jakin bat, ez? Eta honek aukera moten du, ba, horretan aldaketak sustatzeko. Bigarren elementua aipatuko nukeena da, garapen iraunkorrerako helburuak, ez? Nazio Batuek 2015 urtean definitutako agenda, ez? 2030 agenda bezala ezagutzen dena, ez?
honek ere baditu nobedade garrantzitsu batzuk, ba, nazio batuetatik aurretik proposatutako beste agenda batzuekin alderatuta, ez? Lehenengo azpimarratuko nukeen aldaketa da, lehen aldiz agenda bateratu bat proposatzen dela, ez? Lehenago agenda ekonomikoa, agenda soziala eta ingurugiroari zegokion agenda modu separatuan aurkezten eta kudeatzen ziren, eta lehengo aldiz guzti horiek agenda integratu bakarrean jasotzen dira, ez? Era berean, lehenengo aldia da ere bai, agenda honek zuzenean enpresak interpelatzen dituela, ez? Aurreko agendak batez ere interpelatuak gobernuak eta gobernu eskapoko erakundeak izaten ziren, eta agenda honetan lehenengo aldiz interpelazio zuzen badago enpresa munduari, ez? Zergatik, ba, argi dagoelako gizadi moduan ditugun erronkei erantzuna emotea ezinezkoa izango dela, enpresak ez badira erronka horiekin inplikatzen, ez? Eta hau ere bada lehen esan dudaren ildotik, bada aldaketa esanguratsu bat, eh? Orain arte, ba, enpresa munduan oso barreratuta zegoelako, ba, gizarte erronkak, ba, ez zirela, enpresei, edo enpresek ez daukatela inungo erantzukizunik horiekiko, ez? Eta hirugarren elementu esanguratsua da, zabali dagoela adierazleen inguruko eztabaida. Hau da, danok ikusi dugu, ez? Gaur egun, enpresa handietako ordezkari guztiek daramate, ez? Garapen iraunkorreko helburuen txapa, kolonietako txapa hori, ez? Eta bihurtzen ari da, ba, zentzu handi baten, greenwashing ariketa bat, ez? Aurpegia garbitzeko ariketa bat. Eta edozein enpresak bilatu aldu zerbait, egiten duen zerbait, ba, nolabaiteko ekarpena egiten diotena, ba, garapen iraunkorrerako helburuei, ez? Baina, nazio betuen kontestuan, badago eztabaida beharra dagoela zehazteko zeintzu diren ze adierazlek neurtu behar duten enpresen bilakaera garapen iraunkorrerako helburuen lorpenari dagokionean, ez? Eta hor, eztabaida horretan proposatzen ari dira hiru adierazle mota ezberdin, batzuk oinarrizkoak, beste batzuk aurreratuak eta beste batzuk eraldatzaileak, ez? Nik ezagutzen ditut proposatzen ari diren adierazle horiek, ba, kasu honetan Fagor, ba, esperientzia pilotu baten parte izaten ari delako, eta adierazle eraldatzaile horretan badaude elementu interesgarriak, ez? Balio dutenak benetan neurtzeko zein enpresa ari den ekarpen esanguratsu bat egiten garapen iraunkorrerako helburuei benetan eta zeintzuk ez, ez? Eta nolabaiteko greenwashing ariketa horiek ba gehiago apur bat zailtzeko, ez? Eta ekonomian gertatzen dena moduan, ez? Ba, barne produktu gordina hartu dugu, ez? Ongizate edo garapen ekonomikoaren adierazle bakar gisa, ez? Eta horrek eraman gaituen lekura, ez? Ba, enpresa munduan antzerako zerbait gertatzen da. Adierazle bakar gisa hartzen badugu enpresa baten errentagarritasuna, ez? Horrek eramaten gaitu ekintza guztiak helburu horretara bideratzera, ez? Beraz, enpresa munduan bebai behar ditugu bestelako adierazle batzuk, ba, apur bat enpresaren jarduna orientatuta egon dadin, bai, errentagarri eta lehiakorri izatera, baina bestelako gizarte erronka horiek integratu ahal izateko eta gizarte erronka horiei ere, ba, ekarpen bat egin ahal izateko enpresa mundutik, ez? Eta, bueno, ba, nazio batuetan egiten ari den ariketa honek, ba, ekarpen esanguratsu bat izan daiteke norabide horretan. Eta hirugarren elementu gisa aipatuko nuke, ba, Europar Batasunak direktiba baten bitartez behartuko dituela eta behartzen ari direla enpresak bere jardun ekonomikoaz gain, ekonomiko eta finantzieroak ez diren bestelako gaien inguruko kontuak ematera, ez? Hau, Europar zuzentarau bat da, Espainiar estatuaren kasuan, 2019 urtean integratu zen Espainiako lege dira, eta 2019 aurrera, tamaina batetik eta fakturazio batetik gorako enpresak obligazioa daukagu, jardun ekonomikoaz gain, bestelako informazio bat ere emateko publikoki modu garden batean, ez? Gizarteak ebaluatu ahal izateko beste elementu horietan ere zer ari garen edo zer esgaren ari egiten, ez? Eta hau ere Europak hau egiten du, ez? Apurat orain arte esan dudanaren logikatik enpresak legez ere behartzeko
bestelako elementu horietan ere, elementu horiek ere apur bat gizarte erronkekin eta ditugun erronka potolo horiekin erlazionatuta dauden gaiak ere enpresen gobernantzan eta kudeaketan integratzeko, ez? Hori da lege honek bilatzen duena, ez? Orduan oso zerbait berria da, baina bueno, hiru aipatu ditudan hiru gai hauek nire ustetan adierazten dute badabilela apur bat marko berri bat irudikatzen enpresa ulertu eta egiteko moduari dagokionean, ez? Eta honek arriskuak dituen arren, ez? Arriskua izan daiteke, hori lehen aipatu duana, ez? Berdina egiten jarraitzea, baina kontakizun askozaz erakargarriago eta politago batekin, ez? Hori da honek guzti honek izan dezakeen arriskua, baina era berean aukerak ere irekitzen dira, ez? Segurazki aurreko marko konzeptualean, ez? Neoliberalismoak esarri zuen, marko konzeptual horretan tokirik ez zuten edo arrotzak suertatzen ziren kontuetarako, ez? Zertarako aukeratzen du edo irekitzen ditu aukera, nire ustetan aukerak irekitzen ditu bai administrazio publikoek, instituzio publikoek eta bai langileek beste modu baten interpelatu ahal izateko enpresak, ez? Marko berri hontan zilegi da adibidez enpresari esatea edo galdetzea zein dan enpresaren konpromisoa adibidez aberastasunaren banaketa justu batekin, ez? Orain arte iritzi publikoak adibidez normaltzat ematen zuen enpresa handi bateko lehendakariak edo kontseilari delegatuak urte batean 20 milioi euro irabaztea, ez? Soldata mota ezberdinetan, ez? Soldata zuzenak eta mota askotako konpentsazioen bidez, ez? Hori egunkarietan albiste moduan azaltzen zen eta, bueno, iritzi publikoa orokorrean ez zuen inoik zalantzan jartzen, ez? Marko berri hontan hori zalantzan jartzeko modukoa da. Azkenean aberastasunaren desberdintasunen iturri nagusia, aberastasuna sortzen den toki horietan ematen den banaketa desorekatu horretan dagoelako, ez? Beraz, garapen iraunkorrerako helburu nagusi bat mundu mailan dagoen ezberdintasunarekin bukatzea baldin bada, hori enpresetatik hasi behar da, ez? Eta enpresak interpelatu behar dira eta ez da zilegi edozein diferentzia egotea enpresa barruan emoten den aberastasunaren banaketa horretan, ez? Edo bebai, interpelatu behar dira, adibidez, galdetuta zein den enpresen konpromisua langileen enpleagarritasunarekin, ez? Lehen aipatu da, digitalizazioak hainbat erronka jartzen dituela mahai gainean, eta besteak beste, horietako bada, lanpostu mota asko desagertu egingo direla, eta lanpostu horietan dauden pertsona langileek langabek gelditzeko arriskua edukiko dutela, ez? Hori noren langile horien irtenbide bat ematea noren ardura da, administrazio publikoarena, edo enpresak ere hartu behar du ardura bat horrekiko eta euki behar du konpromiso bat langile horien formazioarekin, ez? Galduko diren lanpostu horiek ordezkatu alizateko eta langile horiek bideratu alizateko beste lanpostu mota batzuetarako, ez? Hor bere, ardura partekatuen logika batera salto egin beharra dago, ez? Eta administrazio publiko ardura parte bat izango dute, baina enpresak ere bere ardurak hartu behar dituzte, ez? Edo jardunaldi hauetan oso aipatua den beste erronka potolo batekin, ez? Klima aldaketarekin, zein da enpresen ardura klima aldaketarekin? Enpresak CO2 isurtzaile dira, ez? Beraz, arazoaren parte diren heinean, soluzioaren parte izateko bete beharra daukate, ez? Orduan, enpresetan ere hasi behar gara gure karbono aztarna kudeatzen, neurtzen, eta karbono aztarna hori murriztu eta konpentsatzeko neurri ezberdinak proposatzen Pariseko akordioarekin edo Europako itun berdeak finkatzen dituen helburuekin bat, ez? Eta hori integratu behar dugu ere enpresen gobernantza eta kudeaketan. Edo berdin genero berdintasunarekin, ez? Ikerrek aipatu du adibidez industrian zein den emakumeen portzentaia, ez? Zein da enpresen konpromisoa genero berdintasunarekin, ez? Erronka sozial horrekin. Zer egin behar dugu enpresetan berdintasuna sustatzeko eta zer egin behar dugu enpresak adibidez erakargarri izateko emakumeentzat ere, ez? Eta enpresetan emakumei tokia egiteko. Hori ere bada enpresen ardura bat, ez? Edo adibidez gure kontestura karrita zein da enpresen konpromisoa euskararen normalizazioarekin adibidez, ez? Euskararen normalizazioa gure herri honetan erronka kolektiboa da eta normalizatu behar da ere euskera lan munduan, ez? Eta hori, enpresei dagokion kontu bat da, ez? Orduan, bueno, interpelatu behar ditugu ere enpresak zentzu horretan, ez? Zein da zure konpromisoa euskararen normalizazioarekin. Bueno, apur bat testuinguru hau jarrita, orain
egingo du lehengo hurbilpena, saiatuko naiz egiten lehengo hurbilpen bat, ba nire ikuspegitik ze ezaugarri, ba izen beharko lituzkeen, ba 21. mendeak behar duen euskal enpresa horrek, ez? Bueno, lehengo ideia moduan aipatuko nuke, behar dugula enpresa bat, enpresa eredu bat, lurraldearekin konprometitutako gobernantza ireki eta jardun baten arabera jardungo duena, ez? Lehenengo baldintza da gardentasuna. Bai gizarteak eta bai langileak enpresaren inguruko informazio osatu eta gardena izan behar dute, ez? Izan behar dugu, ez? Jakiteko benetan, ba esparru ezberdinetan enpresa zer ari den egiten eta zein den bere egoera. Bigarren ezaugarri moduan aipatuko nuke, ba beharrezkoa dela espazioak irekitzea langileek ere enpresen gobernantzan parte hartu ahal izateko, ez? Enpresari eragiten dioten erabaki garrantzitsuenen parte izateko, ez? Nolabait izateko. Eta hirugarrena da beharrezkoa dela aberastasunaren banaketa orekatu bat, ez? Jabeen artean, langileen artean eta gizartearen artean, ez? Ez da adibidez zilegi enpresa batek irabaziak dituenean, irabazi guzti horiek jabeentzat izatea eta krisi bat etorrenean eta enpresa zailtasunak dituenean, ba langileei eskatzea alegin bat, ba soldaten jaitsieraren bitartez adibidez, ez? Hor koherentziazko marko bat erantzun behar da eta danak eman eta jaso behar da, ez? Baina ez da posible ba batzuk bakarrik ematea eta besteak jasotzea, ez? Eta berdin gizartearekin, ez? Hemen nagusitu den beste estoetako bada, ba aldanik eta zerga gutxien ordaintzea, ez? Baina enpresak lurralde baten kokatuta daude eta lurralde horretatik gauza asko jasotzen dituzte, ez? Besteak beste, laguntzak beharrikuntzarako edo azpiegiturak beraien jardun industriala garatu ahal izateko, ez? Eta trukean zilegi da ere eskatzea enpresei ba zergak ordaintzea eta bere ekarpena egitea gizarteari, ez? Eta hori ez litzateke hartu behar zerbait kaltegarria gisa, baizik eta ba zure lurraldearekin daukasun konpromisoaren adierazle gisa. Bigarren ezaugarri nagusia aipatuko nuke pertsonekin konpromisoa, ez? Edo nolabait pertsonak erdigunean jarriko dituen enpresa eredua, ez? Eta hau bi arrazoi gaitik, ba pertsonaren duintasunagatik eta bebai, ba lehiakortasunaren ikuspegitik, ez? Gure enpresek daukaten baliorik handiena, nik esango nuke teknologiaren gainetik pertsonak direlako, ez? Eta pertsona horiek daukaten jakintza eta proiektu enpresarialari egin diezaioketen ekarpena, ez? Horri benetan etekin atara izateko behar dira segurazki gure enpresetako egiturak eraldatu, ez? Eta egitura horizontalagoetaruntz joan, zeinetan talde lana sustatzen den, ez? Eta pertsonei beraien ekarpena egiteko espazioak eskaitzen zaizkien, ez? Baina eraberean behar ditugu enpresak langileen osasuna eta segurtasuna zaintzen dutenak, ez? Edo lehen aipatu dudan langileen enpleagarritasunarekiko konpromisoa daukatenak, edo errazten dutenak bizitza familiarra eta bizitza profesionalen arteko kontziliazioa, ez? Besteak beste, zaintza eta lana uztargarriagoak izan daitezen, ez? Eta hirugarren ezaugarri moduan aipatuko nuke gizarte erronkekin konprometitutako enpresa behar ditugula, ez? Lehen aipatu dut hau ere, ez? Behar ditugu enpresa klima aldaketarekin, genero berdintasunarekin, euskararen normalizazioarekin konprometituta egongo direnak eta gai hauek ere enpresaren gobernantzan eta kudeaketan integratuko dituztenak, ez? Eta, bueno, momentu zemen itxuko du nire esposaketa eta, bueno, gero galdera erantzunen tarte horretan, ba, igual sakondu dezakegu gehiago industria eta enpresan, ba, energia transizioak edo digitalizazioak izan ditzakeen ipaktuen inguruan. Ba, mila esker Aritz eta galderen txandara pasatu baino lehenago, sartuko naiz laburpen txiki bat egitera. Hasiko naiz Ikerrek esandakoarekin, Ikerrek aldarrikatu du politika industrial proaktiboa, eredu berri baten mesedera eta horren beharra azaldu digu. Aipatu du industriaren ekarpenak, balio eraintziaren sorreran, soldatak altuagoak dira sektorean, zergak, behar bada dagokien guztiak pagatzen ez bada ere, eta
ekarpenak aitortu badu ere, azaldu digo bebai euskal industriaren egoera ez dela sarritan gehien bat instituzioetatik marrasten duten paradisua, ez? Edo behintzat paradisu horretan odei beltzak badaude, ez? Eta besteak beste atzerapen teknologikoa, Tapia sailburua kontrakoa kontatzen badigu ere, menpekotasun energetikoa, emakume falta, 20% baino ez dago industria sektorean, fiskalitate egokirik eza, eta lurraldie desorekak besteak beste. Eta behar bada larriena Ikerren esanetan, lidergo publikoak ez egotea. Egungo politiko industrial, egungo politika industrial publikoa fatxada ederra, baina sakonera gutxikoa moduan kalifikatu du. Eta aldarrikatu du lidergo politikoa beharrezkoa dela eredu berri bateran zaipatu dituen ezagarri hoe guztiak barne biltzen dituen eredu berria, ez? Teknologikoa, ekologikoa, soziala, orekatua, diversifikatua eta eragikorra. Aritz Otxandianoren eskutik, 21. mendeko enpresa eredura eraman gaitu, eta berak lotu du ekonomia erresilentearekin, erresilentzia hitza da pandemia garai hauetan sarritan entzuten ari garen terminoak, eta Peiok ekonomiarekin lotu du erresilentziak, eta nik uste dut, bueno, merezi duela eman duen definizioa errepikatzea, eta berak esan du ekonomia erresilentea da, planetaren muga biofisikoen barruan, gizakien beharrak asetzera bideratuta dagoen ekonomia. Eta hori lortzeko nola, eta esan digu, proposatu digu, bi norabidetan eragiteko, ez? Lehenengoa bestelako logika batean jardungo duen ekonomia bat sustatu, bigarrena ekonomia tradizionalaren eraldaketa sustatuz. Eta ekonomia tradizional honetan eraldatzeko edo eragiteko bi bide nagusi. Bat, sektore publikoaren protagonismoa handiagoa, norabide eman eta muga jarri merkatuari, nik uste dut honetan Ikerrekin bat datorrela, eta enpresa ereduan ereginaz. Balorean jarri du aritzek, enpresei enterpelatu behar direla, daukaten erantzunkizunean, green washing ekiditzen, eta bukatzeko azaldu digu zeintzu dira 21. mendeak behar duen enpresaren ezaugarriak, ez? Eta horregatik hitz egin du lurraldearekin konprometitutako gobernantza ireki eta gardena, eta esparru horretan kokatu du langileen parte hartze eta informazioa izatearen beharra, eta aberastasunaren banaketa orekatua. Beste ezaugarri bada pertsonekin konpromisoa, eta horretan sartu ditu lan osasuna eta segurtasuna eta konsiliazioa, badakit gai gehiago sartu dituelaritze, baina bueno, ba, niretzat esanguratsuenak direnak, eta bukatzeko gizarte erronkekin konpromisoa duen enpresa eredu bat, eta zelanez klima aldaketarekin, genero berdintasunarekin eta euskararen normalizazioarekin konprometituta dagoen enpresa eredu berri bat. Eta badakit galdera askoia sartu direla, baina nik denbora izateko hasteko irakurtzen galdera bat egingo dizuet biei, eta nire lehenengo galdera hori da, zelan txertatzen da enpresa eredu berrian konsumo energetiko jaistearen beharra. Iker, zu lehenengo eta jarraian Aritz. Bueno, nik esan behar du, eta atzo arreta handiz jarraitu nuela energia eta ekologiaren inguruko panela, eta nik uste dut hor hausnarketa oso interesgarriak atera zirela, gehienekin bat egiten dut, baina gero ere beste batzuekin nabardurak egingo nituzke, ez? Guk ekonomia lehen esan duan moduan espezializatuta gara, industrian espezializatuta, eta horrek suposatzen du
maila batzuetan gure konsumo energetikoa ingurukoa baino altuagoa izango dela. Zeguk egiten ditugun gauza batzuk behar dute energiaren injekzio bat. Eta industria munduan ez da gauza bera egitea produktu farmazeutiko bat edo aluminio egitea. Osea, aluminio egiteak behar du intensiboki elektrizitatea aplikatzea. Orduan guk kostientak izan behar gara horretaz. Horrek ez du esan nahi inolaz ere gure ehun produktiboa ez duela konsumo energetikoaren berapenan galbaetik pasa behar. Eta enpresa guztiak, sektore guztiak eta ekonomia guztiak etxeko lanak baditu. Baditu eta etxeko lan horien artean badago autoazterketa eta kanpotik ere arau, parametro eta bide horri bat markatzea. Hori horrela da. Eta energiaren produkzioari dagokionez, ba, atzo Mikel Oteroren hausnarketak oso interesgarriak izan ziren, eta hor ere ikusten ziren zailtasunak gure konsumo maila mantentzeko gure lurraldeak albidetzen dituen baliabide guztiak aprobetsatuta ere, berriztagarrien ikuspuntutik, baina hori ere lotuko nuke lehen aipatu denarekin. Hau da, kontzienteak izan behar gara gure ehun produktiboa normalean edo beste esparruetan konsumitzen den, baina energia gehiago konsumituko duela. Horrek ez du esan nahi, esfortzua eta bide horri zehatzak, adierazpen generikoetatik haratago, egon behar direla enpresa-enpresa eta sektore-sektore hori ere neutralizatzeko edo harintzeko. Eta, bueno, ez dut aipatu, baina beti errepikatzen da eta egia da, energia berriztagarrien esparruan ere, badaudela aukera industrial importanteak, eta sektore batzuen pisua gutxitu behar bada, badaude aukera espazio berriak, energia berriztagarriek ere exigitzen dutelako, ehun industrialari hainbat produktuen ekoizpena, eta nik uste dut ere kokatu beharko garela. Ados nago Ikerrek esandakoarekin. Nik uste dut, aipatu dutena moduen, efizientzia energetikoaren edo energia transizioaren erronka, enpresen erronka ere bada, eta gure etxeko lanak egin beharko ditugu. Horre, alde batetik da, energia, oza, enpresa asko oso intensiboa dira energiaren kudeaketan, oza, energian erabileran, baina horrein badago margena efizientzia energetikoaren bidetik konsumo hori murrizteko, zerbait murrizteko, ez? Orduan, bueno, hori orain arte bizi izan gara energia falta ezen testu inguru baten eta ez egoen kezka berezirik, ez? Energiaren kudeaketarekiko, ez? Eta hemendik aurrera horri arreta berezia jarri beharko zaio, eta efizientzia energetikoan hobetzeko neurri ezberdinak hartu beharko ditugu enpresetan, hori horrela izan beharko da. Eta gero bestalde batetik, gutako bakoitzak egin beharko dugu transizioa enpresa karbono neutro baterunt, ez? Eta lehenengo urratza da energia konsumoa murriztea, bigarrena da energia horiek, energia behar horiek, energia berriztagarrien bitartez asetzen saiatzea, eta hor, gure konsumo intensitatea ikusita, agian energia hori ezin izango da produzitu gure lurraldean bertan, ez? Baina hor badaude gero eta ohikoagoak dira epeluzeko energia erosketa kontratuak, ez? PPA moduan ezagutzen direnak, ez? Zuk kontratu bat sinatzen duzu ekoizle jakin batekin, eta instalazio energia berriztagarrien instalazio jakin baten produkzioa erabiltzen duzu zure konsumorako, ez? Horrelako mekanismoak baliatu beharko ditugu gure energia beharrak, energia berriztagarrien bitartez asetzeko, ez? Eta kontutan izan da, gu enpresa, Euskal Herriko enpresa asko, ez? Merkatu globalean jarduten dutela, igual instalazio horiek ez dira, ongo dira, ez dakit ze lurraldetan, ez? Egokiagoak direnak, ez dakit ze teknologia berriztagarrien implementaziorako adibidez, ez? Baina, bueno, ondorio moduan esango luke, gu gure ardurak hartu behar ditugula, ez? Eta badaukagula, bide bat egiteko norabide horretan ere. Oso ondo, galderekin jarraituko dugu, galdera asko izaten ari gara dagoeneko, eta hemen bat Igor, nik uste dut aritzeri zuzendua, enpresetan partaidetza publikoa baino ez alzan izango hobe funts publiko baten bitartez, kredito malguen bitartez, langile jabetza partziala albidetzea. Instituzio publikoek ezin dute tokian tokiko egoera denei erantzun egokieman. Bertan dauden langileak, bai. Ez dakit ulertu duzun, edo ondo irakurri dudan.
enpresetan partaidetza publiko baino ez alzan izango hobe funts publiko baten bitartez, kredito malguen bitartez, langileen jabetza partziala albidetzea? Nire hitzartzean gehiago joaraiz nola bide horretan, langileen parte hartzea enpresan, zainbeste administrazio publikoena. Baina, bueno, biak izan daitezke, ez? Osa, nik uste dut enpresa guztiak ez dira bardinak, ez? Batzu daukaten eragina sektore jakin baten baundiagoa da beste batzu daukatela baino, ez? Osa, badaude enpresa batzuk estrategikoak direnak sektore jakin baten garapenean, eta beste batzuk ez direnak hain estrategikoak, ez? Orduan, de ustez, hori ikerrek egual hobetu erantzungo du, baina administrazio publikoak hausnartu behar du ze enpresetan eragin behar duen, ez? Edo ze enpresetan uste duen euki behar duela parte hartze bat, enpresa horri norabit jakin bat emateko, eta segurazki gainera ez da zetan izen behar parte hartze, zaureko 51ko parte hartze bat, enpresa baten gobernantzan eragiteko parte hartze txikiago batekin ere egin daiteke, hori da espazio bat, baina bigarren espazio bat da, zelan langileek parte hartu bebai enpresa baten gobernantzan, eta horra ados nago, proterismoa langileek eduki behar dutela, administrazio publikoak sortu ditzake mekanismoak parte hartze horiek errazteko, baina protagonismoa enpresako langileek izan behar dute, bai. Askotan ez da inerreza. Nik uste dut galdera zentratuta dagoela nik kolatzen ez, galdera zuk pasadiozu baritzi, baina kolatzen ez, borka egunerokotasuna nolako kasu asko dauzkagu, ez. Gauza da, arazotan dagoen enpresa batean praktika zein izan behar da instituzioetatik, eta bestaldetik, aritxe komentatu den moduan, beste kasuistika batzuk ere existitzen dira, ez. Arazoak daudenean aukerak badaude ere, egia da, Jaurlaritzak prest dauzka funtz batzuk, horrelako laguntzak emoteko langilei parte hartze propio hartzeko, baina normalean, langileak dira, arazo bat dagoenean enpresa langileak bihurtzen dira ekonomilariak, kanpo harremanetan adituak, mobilizazioen antolatzaileak, eta momentu batean ere eskatzen zaie enpresa buruak izatea, eta normalean gaizki dagoen enpresa baten testu inguruan. Eta ez dago zabera hartzea, ja, marroi badaukan enpresa, zorra hundia, edo beste akatz batzuk, produktuan, edo merkatuan, eta hartar. Orduan, aukera badaude, baina zaila da. Eta oso gutxitan, azken boladan, oso gutxitan erabili dira aukera horiek. Zailak erabatzuk egot dira, baina nik ez dut ezagutzen. Baina nik uste dut, Jaurlaritzak ere eduki behar du, tresneri oso bat, enpresen kasuistika eta tipologien ezberdinen arabera parte hartzeko. Gauza da, enpresa estrategikoetan, interesatzen zaigu, enpresa horietan egotea, zegatik, estrategikoak baldin badira dira, enpresa hundiak eta onak direlako. Eta onak diren einean, baina era berean, nazioarteko testu inguruan txikiak, oso tentagarria da, kanpoko inbertsio funtzen zat, enpresa horren jabego, inbertsio funtzak edo enpresak. Kasurik honenean, beste enpresa lehiakidea hundiago batek. Erozten du dinor, kasurik honenean, normalean horren atzean, perspektiua industrial badagolako. Beste kasu batzuetan, inbertsio funtza dira, eta hori bilatzen dute rentagarriasuna epen laburrenean. Enpresa desagertu behar da prozesu horretan, etzaiazola. Orduan, hori neutralizatzeko importantea da guretzat estrategikoa den enpresa guztietan ez direla inbeste Jaurlaritzak kapitalean parte hartze zuzena izatea. Eta gero egon daiteke reskate egoerak gaizki dauden enpresentzako, bai kreditu malguen bidez, bai kreditu parte hartzaien bidez, bai kapitalan erosketaren bidez, laguntza publikoak egotiko. Baina ikustu dut gutxienez hiru elementu horiek bereiztu behar direla. Parte hartze enpresa estrategikoetan eta hortarako dagoeneko atze bildu duela 10 urte eskatzen ari den funtsa gobernuak duela 6 urte esan zuen martxan jarriko zuela, finkatuz funtsa, hain zuzene finkatuz izenen ja nabaritzen da enpresen errotzea bidaltzen dela. Kutxabanken gertatuko adela eta, Euskaltelen gertatuko adela eta, Gamesan eta Ibermatikan eta beste enpresan gertatuko adela eta, inkluso PNV-en konturatzen ari dira gure enpresa goxoenak kanpotik erosten ari direla. Tortun esan zuen da, zerbait egingo dugu, funts bat sortuko dugu, duela 6 urte iragarri zuten, eta gaur-gaurkoz ez dira gai izan funts hori teknikoki aktibatzeko eta funts horrekin gauzak egiteko. Baude beste funts eta beste arrisku kapitaleko funts eta beste tresna batzuk eta parte hartze batzuk badaude, baina finkatuz funtsa ez dago aktibatuta eta gu beti eskatzen dugu horrelako funts bat aktibatzea eta gainera ondo hornitzea diruarekin. Eta testu inguru krisiaren, COVID sortuako krisiaren testu inguruan ere planteatu dugu erreskate funtsa eta krak egin duten enpresei arazo oso larriak eta epe laburreko zailtasunak baldin badira erreskatea emoteko, osigenoa txertatzeko eta aurrera juteko enpresaiek, eta hau ere ez da komunismoa, hau da Alemaniak egin duena, hau da Estatu Espainolak egin duena 10.000 milioiekin, eta guk hori eskatu dugu horrelako funts bat maigaina jartza eta ez ezan digute.
Jose Iriarte Bikila, bi galdera. Zer produzitu, nola produzitu eta zertarako? Hore posible alda planifikaziorik gabe, eta hori egiteko, publikotasunaren gidaritza posible alda sektore produktiboen sozializazio nazionalizaziorik gabe, bankarena ere, eta hori posible alda langile mugimenduaren borroka gogorrik gabe eta lantegien kontrol demokratikorik gabe. Aritz, azten zara zu? Hori, galdera horri erantzuten jakingo baneuke, ez dakin nule hongo nintzakien, ez? Nik usteok, zer produzitu. Ba, neurri baten, hori ez da komplexu bada, ez? Erabaki guztiak ez daude, zure esku, baldintzatuta zaude parametro ezberdinean gandik, ez? Eta bai, kontutan hartu behar da, gustatu edo ez gustatu, merkatu global baten etxertatuta gaudela, ez? Eta merkatu global hori kapitalista da, beraz lehia dago, eta zu dituzu lehia horretan jokatzeko indargune eta aholgune batzuk, ez? Orduan, ezin dezakezu dana erabaki, ez? Baldintza horien barruan, daukazun margenaren barruan, erabaki izango duzu igual, zerbait azer ez, ez? Galdera gehiago izan dira, beste bat, zer esan du gehiago? Eta hori egiteko, publikotasunaren gidaritza posible alda sektore produktiboen sozializazio, nazionalizaziorik gabe, bankarena ere? Nik lehen esan dut, ez? Osa, enpresa bat nazionalizatzeko, azteko, diru asko behar da, ez? Baliabide behar dituzu, ez? Hori egin alizateko, ez? Orduan hori ez da hain errezeta gero, bai, sektore baten eragin alizateko, askotan ez da beharrezkoa aukitie jabegotzaren euneko eguna, ez? Eragin dezakezu parte hartze txikiagoekin ere, ez? Orduan, egin behar da, nik uste dut, egin behar da planteamendu errealista bat, ez? Jakiteko ze ditugun baliabideekin, nola eragin daitekeen, ez? Estrategikoak diren sektore horietan, gure ehun industrialaren eta gure ekonomiaren garapenean, ez? Zerbait esateko? Bai. Baina galdera asko daude, eh? Bai. Bueno, pues venga, urrengo. Gainera, urrengoa zuretzako da. Unai Ibañez. I+D inbertsioaren helburua ehuneko hirukoa dela aipatu du Ikerrek. Nola lortu nahi da helburu hori? Zer izango litzateke bide horria helburu hori lortzeko? Epe luzerako helburua izanik, beste alderdien parte hartzea zein elkarlana beharrezkotzat ematen da? Horren bai, Iker. Ba, komentatu duguna da, ehuneko hirura, barne produktu gordinaren ehuneko hirura eraman nahiko genukela ikerkuntza eta garapenan egiten den inbertsioa. Ez dela orain hori egoera. Egoera da, gaur egun, 1,86ren inguruan egongo da, ehuneko bitik gora egonda, baina jeitsi egin da. Hau ez da kapritxo bat, Europar Batasunak 2020 urtean, ja, hogei agendan markatzen zuen helburu bezala. Ose, askotan ematen du, eskatzen ditugula oso irreala direnak, eta ameslari utza garela, eta ez dakit nondik ateratzen ditugula gure proposamenak, Europar Batasunak berak markatzen zuen, Europar Batasuna osorako helburu bezala 2020 urtean. Orduan, ja, berandu goaz. Hau funtsezkoa da, osagai teknologikoa txertatzea gure industrian funtsezkoa da, lehen esan dugun moduan, eta gustatu alaz gustatu, enpresak mugitzen direla gaur egun, mundu globalizatzen, eta lehiakor batean, eta kapitalista batean, gaina, ez danak gauzak esan behar diren moduan, beste gauzak gustatuko litzaukena, baina gaur garko hori da realitatea, eta osagai teknologiko altu gabe lehiakortasun hori atzean gelditzen da. Txertatu daiteke gainera edozein sektoretan, oza ez da teknologia bakarri puntako edo teknologia lotutako, telekomunikazioetakoak, ez edozein sektoretan teknologia eta ikerkuntza eta garapenak badauka bere ekarpena, eta momentuntan ekarpen hori ezinbestekoa da. Nola aldu, egia da apostu komplejoa dela, gu beti planteatu dugu gutxienez, 5 urte beharko zela helburu horretara heltzeko, eta dudari gabe, hau, herri akordio baten bidez, pakto de país baten bidez, egin behar da, sektore guzti-guztiak implikatuta egon behar dutela. Hortarako norbaitek lidergo papera hartu behar duela, norbaitek esan behar dio gizarteari, enpresari, sindikatuei, alderdi politikoei, ei, jende, hau egin behar dugu bai ala bai, eta norbait hori gure ustez Jaurlaritza da. Gu proposamen hori eraman dugu Legebiltzarrera, hainbat momentutan, eta berriro ere, ez esan digute, guk ez dugu ordezkatu nahi,
lidergo papera jaularitzari dagokiona, baina exigitzen diogu paper hori bete dezala. Eta gobernuak antolatu behar du bide horri hori eragile guztiekin eta markatu behar dira, ba, horrelako gauzak egiten diren moduan, tarteko helburu batzuk eta aldeen artean banatu behar dira erantzunkizun batzuk. Egia da, Jaularitzak askotan esaten du, ezko gu urtero igotzen du 106. Ezin dean astu aurrekontuak eta ekonomia bezala ikerkuntza eta garapenan inbertitzen duguna. Bago inbertsio publikoat eta bago inbertsio pribatuat. Eta Jaularitzaren bete beharra bada ere, trakzio lana egitea enpresa pribatutik, estimulu eta exigentzien bidez, etzeko lanak egin ditzaten. Ze argi dago, hau ez dela soilik inbertsio publikoaren kontua. Bada ere, eta 106 hori gutxi da. Baina enpresa pribatuari ere markatu behar zaio bide horri propio bat, adibidez laguntza publikoak eskuratzeko, ba, parametro batzuk betetzea, ikerkuntza eta garapenan, inbertsio propioaren bidez, eta bar. Baina hor, aparte, unibertsitatea dago, niko goratzen dut, duela urte batzuk Madrilen, estatu batuetako aberatz batek Eurovegas jarri nahi zuela, ez? Eta batek esan zuen, eta segatik edo jartzen Euro Harvard. Eta, bueno, nire Harvardeko modeloa igual, ez zai gustatzen ere, eta pribatu egia delako, eta enpresen menpe egi dagoelako, baina gu gure unibertsitateari inoiz aitortu beharko diogu daukan, edeuki beharko luken papera, eta horrek esan edu finanziazioa, eta horrelako planetan ere paper oso importantea. Beraz, Mosaiko oso komplejoa da, alde asko implikatuta daude, eta esfortzu kolektibo antolatzeko bide bakarra, da, herri akordio bat, gu proposatzen genuen, komisionatu bat egotea horren buruan, jarraipen bai bat osatzea, eta bar, eta bar, esforzu komplejoa da, baina are komplejoa bada planteatzen ez bada. Mila esker, Bikila, beste galdera bat, Otxandian hori. Zure enpresa ereduan, posible alda kapitalismoaren barruan? Ba, ez dakit, baina urrengo, oza, 2030 urtiaz berbatxe bagabiz, 2030 urtien, mundu maiako eredu ekonomiko kapitalista izango da. Hortaz ez dagoet inungo zalantzarik. Ez niri holan guztako jaketelako, baina errealitatea da, eta uste dut, edozen planteamendu, abiatu behar dela errealitatea asumitzetik, ez? Eta jakitetik, errealitate horretan zenbateraino eragin dezakezun, da zenbateraino ez, ez? Zerbestela gorma baten kontra joko zara, eta ez duzu ezer ezertan erakinko, ez? Orduan, ba, izan beharko da, posible, kapitalismoaren barruan, ez? Eta horrek eramango gaitu, ba, ni kooperatiba mundutin ator, kooperatiba munduan gertatzen zaiguna moduan, kontra esanak kudeatzera. Kontra esanak kudeatu beharko ditugu. Dana ez da, horako aurkezpen bat egiten duzunean, emoten du dana polita dela, baina errealitatea, ba, ez da dana polita errealitatean, ez? Eta hor gatazkak sortuko dira, baina bai iruditzen zait, ba, herri moduan, eta bebai, langileen baldintzei dagokionean, ze kontutan hartu behar da, gero eta gure enpresak kanpo kapital gehiago daukaten enean, eta enpresak globalizatua eta erabaki guneak gure herritik kanpo dauden enean, zailagoa dela bebai, kasu horietan, langile borrokaren bitartez hemen baldintza jakin batzu defendatzea. Azkenean, Suedian biziden norbaiten zat, ez aiolako ezer kostatzen, hemen goenpresa bat iztea. Ez duelako gatazka bera lehenengo pertsonan sufritzen. Orduan, iduditzen zai behar dugula baldintza dauden einean, olako enpresa eredu bateruntz bidea egiteko, baldintzak egon behar dira, eta toki guztietan ez dira gongo. Baldintza dauden einean, iduditzen zaituna dela, olako ezaguarri hauek izango lituzken, enpresa eredu bateruntz bidea egitea. Idoia Tolosatik, ikerretzat, dino, zaintzeri lotutako kalitatezko industria noizko? Zaintzeri lotutako? A ber, industria hitz egiten ari gara, definitu behar du zer lortzen dugun industria. Porque esaten da, la industria del turismo, la industria de la cultura, gu hemen manufaktura hitz egitea. Normalan industria da manufaktura eta energia. Eta energia herri honetan oso lotuta dago enpresa pare batekin, orduan gu batez be bultzatu nahi ditugu manufaktura ditzen dena, ekoizpen fizikoa ditzen dena, eta sentidu horretan ere zaintza berez, elitzateke izango industriaz, igual lotuagoa dago beste zerbitzu publikoekin, eta inolako zalantzai gabe hor ekarpenak egin behar dira, eta igual industrian ikuspuntutik zaintzaren filosofia edo industriako lana
baina ja perspektiba laboral batetik, langileen perspektibatik, ba, ikuspuntu hori txertatu egin behar da, eta batzutan egiten da, eta adibidea daude, baina nik enuk esango gure gaurko gaia dela zaintzaren espazioa, ez? Ez dakit ondo azaldu den. Anek, aritzeri zuzendutako galdera, indarrean dagoen garapena eredu ekonomikoak ez aldu ezinezko bilakatuko erronka ekologiko eta sozioekonomikoari justizia terminoetan eustea? Arrisku hori badau, bai, ez? Azkenien, badau arrisku bat, transizio ekologikoak daukiko dauen kostie, haulenek ordaintzeko, ez? Horraik egiten da berba, transizio justuaz, eta justizia klimatikoaz adibidez, ez? Orduan, arrisku hori egonda, saiatu behar dana da, hori horran ez daitela izen, ez? Hori ez daitela gertatu, ez? Eta horretarako politika ezberdinak sustatuta, bai administrazio publikoetatik, eta bai interpelazioek, bai enpresen esparruen, ez? Hori ez daiten langileen bizkar gain ditu. Baina, arriskua, badago. Nik horren inguruan, aipamen txiki bat, Otso Peio Txandianok egin zuen jardunaldien aurkezpenean oso ideia interesgarria plasaratu zuen, ez? Eta adibidea jarri zuen Europako berrera ikuntzarako funtzen filosofiaz, ez? Eta hor, badaude, beti eskerretik aldarrikaturen gauzak, inbertsio publikoa eta planifikazio ekonomikoa. Osa, hau ez da dirua banatzea eta gauztet loke sepa, ez? Hau banatuko dugu, baina esango da hortarako, planifikazio eta ikusmen estrategikoa hor badago, ez? Eta nik uste dut, sistemak ez dituela gauza hauek egiten borondate honenetik, baina bai topo egin dutelako sistemaren iraunkortasun bera zalantzan jartzen duten bi oztopoekin. Alde batetik biofizikoa ditzen duguna eta beste aldetik soziala. Eta, klaro, soka tentzatzen ari da asko, asko. Eta Bill Gates eta hauek etortzen direnean esan eskontuz, beroketa klimatikoa pandemia baino gogorragoa izango dela, esan nahi duena da, bainera ustutzen ari dela, eta beraik, kostientea direla, muga biofizikokin topo egin dutela, eta bermoldaketa egin nahi dutela. Hortaz ere, atzo egin zen, noski, orain nahi dutena batzu da, lidergoa hartzea, eta diru egitea, porque enpresen helburua ez da elektrizitatea egitea, enpresen helburua da dirua egitea, orduan, Petronorrek egiten badu dirua petrolioarekin egin godu, hidrogenoarekin egin godu, hidrogenoarekin, eta petrola berdin. Orain berdea izatea tokatzen bada, berdetuko dira, ez? Baina egia da sistemak detektatu dela plano ekologikoan biraje bat egiteko beharra, borka bestela hondamendi fizikora goaz, eta horrez dago ez da bedarik, ez? Amildegira goaz. Eta beste aldetik sozialkin ikuste dut kapitalismoa, garaipen ideologikoa importantea izan dela, eta erresistentziarik ezaren aurrean garatu dela, erabatean sistema bera arriskuan jartzen duena. Eta da, aberastasunaren konzentrazioa eta akumulazioa. Eta horre dauzka deribadaz berdinak, alde batetik, diru guztia gorantza baldin badoa, aspiradora batean bezala eta konzentratzen bada, fortuna abstrakto eta ekonomia realekin zerikusik ez dauzkatenak, ez? Osea, persona batek bilioi bai daukanean ezin du ezer erosi. Ezin du erosi aldu nahi duena, baina ezin du gastatu bilioi hori. Orduan burtsara eramaten du, inbertsio espekulatibotara eramaten du, orduan sortzen dira burbuja oso artifizialak. Eta era berean, akumulazio hori, esaten den moduan, desposesiotetik baldin badatu, hau da, fiskalitatea eta soldaten iturriak istearen ondorioz, gertatzen dena da, ez estatuek, ez pertsonek, ez daukatela baliabide ekonomiko nahikorik euren beharrei erantzuteko. Eta karo, horrek ondorioak ditu. Eta ondorioak izaten ari dira, mutur batean jarrezakegu Trump, eta beste muturrean Syriza, edo Podemos, eta Le Pen, kuestionamendu sistemikoa, aspaldiko partez, edo azken bi hamarkadan existitzen zena, berriro agertzen ari dela. Orduan, horren aurrean sistema bera saiatuko da bermoldaketa eta berkokapen ariketa bat egitea. Eta guz ere egin behar dugu, ikuslearena ez, gu ere partaide esan behar dugu joku zelaian parte hartu behar dugu, eta noski gure aldarrikapenak izan behar dira, aldaketa horiek
ez soilik formetan gelditzea, edo ez soilik sistema bere iraunkortasuna behar ditun minimoetara mugatzea, baizik eta horren atzean dagoen logika, bai ekologikoa eta bai soziala, garatzea eta aldaketak sakonagoak egitea. Nik hildo beretik esango nuke, azkenien kapitalismoek behar dauz bi baldintza funtzionetako, ez? Bata da, ez gainditzie planetaren muga fiofizikuek, zen muga fiofizikuek gainditzen badira, aldaketa klimatiko hartuta adibide moduan adibidez, ez? Ez badugu lortzen planetaren temperatura mugatzie, horrek biko dauzen ondorizuek sistema ekonomiko ebe kolapsula erungo dauz, ez? Orduan, hortaz kostiente dira elitiek, eta horregatik dau datorren guztia hori, ez? Baina, bigarrena ere bada, kapitalismoak behar du konsumitzaile masa nahiko bat, ez? Eta konsumitzaile masa hori egonda herrialde, mendebaldeko herrialde garatuetan, ez? Orain arte. Ikusten dugu pandemiarekin konsuma jausten danean zer gertatzen den ekonomian, ez? Orduan, behar du mantendu masa hori, ez? Eta aberastasunaren banak eta oso desorekatu bate, ikusi dugu bai, 2008ko erantzunak ze eragin zuen Europan, ez? Eta zelan desberdintasunen areagotze bat, aurreratuak izan ziren herrialde horietan, nola bide ematen duen bebai, eskuin muturreko adierazpide guzti horiei, sistema bera bebai desestabilizatu egiten dutenak, ez? Horru, kapitalismoa bebai baditu erronka garrantzitsuak epertain luzera, ez? Zer gertatuko den, ez? Ia posible da ekonomia regeneratibo eta distributibo bat eredu kapitalista gainditu gabe? Nik eta egite galdera hori erantzuten, ez? Baina, ikerek esan duena moduen, bada, datorrena, bada, joko zelai berri bat, ez? Aukerak dituena, norabide eraldatzaile baten bidea egiteko. Bukaeran zei izango da emaitza, hor emango den indar harremanaren araberakoa neurri handi baten, ez? Eta ni ados nago, Ezkerrak partida hori jokatu behar du. Eta azken nabardura bat, ikusten dudalako galdera asko bide beretik doazela, ez? Kapitalismoan zer egin daiteken eta zer, ez? Guk alde batetik defendatu behar ditugu sistema honen barruan aurrera pausu batzuk emotea, baina logika eraldatzailego batean ere kokatu behar gara, eta bi gauzak egin behar dira, eta biak paraleloan egin daiteke, hau da, soldatak igotzea eskatzea ez da iraultza egitea. Izan daiteke kapitalismo gizatiarragoa edo inkluso egonkorragoa bideratzea, baina epe laburrean langile behar dituzte lan baldintza materiala hobetzea soldaten bidez. Era berean, adibidez, energia transizio prozesu horretan sortu daitezke beste motako enpresak energiaren ekoizpena eta banaketa egiteko logika ezberdin bati erantzuten diotena, energia arloan eta beste espazio guztietan, Euskal Herrian kooperatibintzaren esperientzia daukagu, telekomunikazioetan era sortzen ari dira enpresa. Orduan, nik uste dut bi planoetan, eta ez dugu pentsatu behar epe laburreko hobekuntzak eskatzea dana dela, baina ezin ditu gaztu ere epe laburren ere hobekuntzak behar direla. Osea, perspektiba taktiko-estrategikoa ondo ostartu behar direla. Joseba Barriolak iruzkin bat, desazkundea eta nekazaritza burujabea eta ekologikoa ezinbestekoak dira erresilente izateko eta gozez ez hiltzeko. Iruzki moduan ez dakit komentarioaren bat behar duen. Asierrek esaten du, autogintzaz ez da bateres hitz egiten ari, eta ukaezina da Mercedes eta Volkswagenek Euskal Herrian duten boterea. Langile plantilla handiak, BPGA, nolako esku hartzea izan dezake administrazio publikoak nahieran aritu ez daitezen. Langile kaleratzeak, lan egutegiak, malgutasunak. Bai, autogintzaren inguruan lehen aipatu da moduan da gure industriaren esaten dugu, ez? Gure ekonomian ardatza industria da, gure industrian ardatza autogintza da. Beraz, autogintzan gertatzen den guztia oso importantea da gure herriarentzat eta ia da azken boladan ekimen ezberdinak planteatu ditugula. Importanteena izan zen pasa legealdian legebiltzarrean aprobatu zen oposizioaren batasunaren ondorioz aprobatu zen ponentzia bat sortzea autogintzaren etorkizuna aztertzeko. Gertatzen dena legealdia amaitu zela, orain indar harreman aldatu dela eta berriro planteatu dugunean atzera bota egin digute, ez? Baina autogintza guretza sektore importantea da eta autogintzan ere uztartu egin behar dela lanpostuen eta jardueraren defentsa sektoreak behar dituen moldaketa estrategikoarekin. Eta kasu honetan oso argi dago,
autogintzaren evoluzioaren zutabeetako bat, agian nagusia bada, elektrifikazioa, eta horrek bat egiten du, ikuspuntu ekologiko batetik, egin behar diren gauzakin. Nik beti esaten dut, mugikortasunaren transizio ekologikoa ez da gaur egungo kotxe termiko guztiak ordezkatzea kotxe elektrikoekin, ez hori da, lehengo paradigmari erantzuten dion, lehengo mugikortasun paradigmari erantzuten dion soluzio bat, baina bada kotxe elektrikoa soluzioaren parte bat. Ez da soluzioa bat, da soluzioaren parte bat. Eta hori indartsuak izan behar dugu. Indartsuak izan behar dugu eta horre exigitzen du, inbertsioak egitea, hori exigitzen du, enpresak moldatzea, eta egia da, enpresa batek gaur egun egiten baditu tubos de eskape, pues pentsatu behar du, epertainean ezin duela jarraitu hori egiten, eta bermoldatu egingo da. Orduan guk uste dut, prozeso bat egon behar dela, gure industria guztian horrelako razkera bat egitea, detektatzeko zeintzu diren, eta CEP-etan, enpresa batzuen jarduera, edo desagertu da, edo birmoldatu behar da, sakonki, ez? Gero bau desparro batzuk, autogintza barruan, guretzat haulezia direra, adibidez, elektrifikazioaren prozesuan, pues, elektronikan eta, bueno, euskagu, gauza batzuk, elektronika de potentzia, eta bakau indargune batzuk, baina softwareen, adibidez, eta autokonektatua, autoautonomoan eta hor, aulagoa gara eta segurazki garapen bat egin beharko dugu. Hori autogintzaren inguruan, bakit galdera beste dimensio bat zeukan. Eta kotxe fabrika dira industriari munduan, zetaki nola esan, elefantea. Teorian gozoki bat dira, porque batean kotxe fabrika batekin, 6-7.000 lanpostu industrial ordo ordainduta dauzkazu, zure zifra makroekonomiko guztiak biderkatzen dira, eta gira da, Nafarroa eta Arabaren datu makro on atzean, neurri batean Mercedes eta Volkswagen dagoela. Harreman, gaurko gobernuak, eta Nafarroko gobernuak ere maitasun harremana mantentzen dugu, maitasun gorroto, maitasun exigentzia bentsat mantendu behar ditugula lantegi horiekin, ez? Porque multinazional horiek askotan aintzindariak dira praktika antisindikalak eta antilaboralak garatzen, ez? Gu jarraipen ez du egin dugu adibidez, Mercedesen gertatzen ari denaz, eta benbeineko langilekin ari denaz, eta entxufismo praktikak hor daudenak, eta nola ez dutzen zaien langilei, oza, lehen ezakitzuk aipatzen zen duena, edo nork, etekinak daudenean, etekinak metatzen dira, baina lehenengo galera datorrenean, erantzuleak langileak dira eta ez dutu egin behar dira, ez? Bueno, hor, harreman dialektikoa mantendu behar dugu, guna ditugu, eta behar ditugu, horrelako lantegiak egotea. Ez dira gure eredua, enpresa txiki eta hartainetatik pasatzen da, eta guk ere hemen badauzkagu oso potenteak, baina egia da mundu mailan kotxeak egiten dituzten enpresak gutxi dira, eta gero eta gutxiago konzentrazio prozesu oso bortitza dagoelako. Orduan, horrelakoak nahi baditu multinazional batena izango da, baina horrek ez du esan nahi, alfombra gaurria jarri behar zaiola, multinazional horrek egin nahi dituen hori, altrebeskeri guztiei, ez? Ikor, gehituko neuke hausnarketa bat, ez? Eta da, aztertzen badugu apur bat euskal lurralde ezberdinetako egoera, egun produktiboarena, ikusten da Araban adibidez, menpekotasuna handia da, Mercedes eta Michelin, Arabako lan ikurrak, eta Nafarroan Volkswagen, asko aipatzen da. Eta Bizkaian, Baselik ez, Petronor eta Iberdrola, edo ez da gizien gehiago. Eta Gipuzkoako asko diversifikatuagoa da, gehiago da oinarrituta, enpresa txikiagoetan, kooperatibismoak indar asko dauka, bai, enpresa familiarrak, lurraldera askozaz errotuagoa dagoen egun industrial bat dauka Gipuzkoak. Eta hori, ez da egun batetik bestera aldatzen. Gaur egun arrazki hori izatea, bada urte askotako politiken edo erabaki ezberdinen ondorio. Orduan, horako gertaerak edo horako egoerak gertatzen direnean epe laburrera ez daukate soluzio honik. Behar dira epe luzera planifikatu. Zelako egun industriala nahi dugu izatea hemendik 30 urte barru. Zer egin behar dugu orain dikazita, 30 urte barru, argazkia, erresilientzia ikuspegi batetik, lurralde erresilientzia ikuspegi batetik hobeagoa izan dadin. Eta bitartean, enpresa handia horiekiko harremanean administrazio publikoan nahiko ahula dira. Eta egiteko gaitasuna izango duzu, baina mugatua. Eta daukasun almen horretatik, egin beharko duzu alduzuna. Mikel Gernikatik eta bientzat, erronka digitala eta transizio ekologikoa gainean ditugu. Eta Europako funtsek baliabide batzu bideratu asmoa ditu bi eremu horiek garatzeko. Ez al diogu industria berdearen transizioari berandu baino lehen eutsi behar? Nola egingo dugu Euskal Herritik hori?
Aritz, hasita? Bueno, hori, oza, heldu beharko dotzagu, bai edo baiz, hemendik urte batzu barru, ba, industriala izango da gaur egun dana baino iraunkorragoa, eta digitala edo ez da izango. Oza, horra moldatzen ez da industria, desagertu egingo da, ez? Orduan, ba, heldu behar zaio bai edo bai, eta gainera, hori izango da, exigentzia bat, ez bakarrik legedi ezberdinetatik etorriko dana, merkatua bera ere, ez? Oza, horre, merkatuak traksionatzen duten enpresa handiak, arrazoi ezberdinak medio, bide hori egiten hasi diren heinean, ba, baliokate osoan eragin zuzen badukate. Adibide bat jartzea, automozio sektore hartuta, ez? Volkswagen adibide moduan hartuta, Volkswagenek hartu du ja erabakia, ez? Ba, bere mugikortasun eredua eraldatzeko, kotxe elektrikora, konektatura, eta abar, ez? Orduan, ba, Volkswagenek helburu hori bete alizateko, adibidez, karbono aztarnaren ikuspegitik neutroa izan alizateko, hori ez da bakarrik kotxe elektrikoak ekoiztea, kotxe elektrikoak ez dute CO2 isurtzen, baina kotxe elektriko bat ekoizterako orduan CO2 isurtzen da. Orduan, neutraltasuna lortu alizateko, ekoizpen prozesua ere neutroa izan behar da, ez? Orduan, ja, horritzaileak sartzen dira tartean, ez? Eta gure enpresa asko dira multinazional hoien horritzaileak. Orduan, hasi dira ja, ja da, eskatzen, gure enpresei, beraiek Volkswageni hornitzen dizkioten piezak karbono neutroak izatea, hor da, CO2 isuri gabe ekoitziak izatea, ez? Hori baliokate oso bat da, eta horrek industria behartuko du horra moldatzera bai edo bai. Eta digitalizazioari dagokionean, nik digitalizazioan aipatuko neuzke, dituzke bi ikuspegi ezberdin, ez? Bata da, gertatuko dela, automatizagarriak diren lanpostuen automatizazioa progresiboki denporan, eta horrek ez dio eragingo soilik lan mekanikoari, bai bulegoko lan asko ere automatizagarriak dira inteligentzia artifizialaren bitartez, eta hori ere gertatuko da, ez? Hori da digitalizazioak izango den impactu bat industrian eta enpresetan oroar, eta hori oso lotuta dago enpleguarekin, eta zer egingo dugun, ez? Desagertzen diren lanpostu horiekin, eta ze behar izango ditugu, sortuko diren lanpostu behar horietan, eta ia ber, nahikoa jente izango dugun gure gizartean lanpostu horiek bete alizateko, ze hori beste erronketako bada, ez? Gure evoluzio demografikoari begiratuta, prospekzioek esaten dute, lanpostu kualifikatu horretarako ez dugula izango nahiko persona, eta talentu falta bat izango dela, ez? Soberan izango dugu behar bada jentea, kualifikazio bajo eta automatizagarriak diren lanpostu horietan, baina falta izango dugu beste lanpostu kualifikatu horietan, ez? Hori da, digitalizazioak industrian izango duen impactuetako bat, eta beste bada, datuak hartuko duen zentraltasuna oroar, ez? Hori beste sektore batzutan ikusi da, telekomunikazioan adibidez, industrian oraindik zeukan, ez? Beste sektore batzutan zeukan zentraltasuna, baina astiro joango da zentraltasun hori hartzen, ez? Eta horrek eragingo du, negozio ereduak eraldatzera, zerbitizazio horuntz, ez? Azken nienzuk informazioa daukasunean, beste balio erantzi bat ezken diozu bezeroari, ez? Makinaren mantenimenduaren ikuspegitik, edo danadalakoan ikuspegitik, ez? Eta horrek eragingo du, negozio eredu asko eraldatu egingo direla, eta balio ezkentza barriak sortuko direla, ez? Eta eraberean, digitalizazioa aukera bada sistema produktiboaren efizientzia hobetzeko, ez? Datuetan oinarrituta, eraginkorragoak izateko produkzioaren ikuspegitik, ez? Ni digitalizazioak industrian izan dezakeen inpaktuaren ikuspegitik bi horiek azpimarratuko nituzke. Ez dakit zer esateko dagazur edo horrengo... Galdera asko baldin badaude. Bai, galdera asko daude. Eta abitu gainera, horrengoan zuri zuzendua. Javi de Bilbao, para Iker. El índice PIB se limita al desarrollo economicista clásico, que no integra el cuidado sobre la vida. Habiendo otros índices alternativos, como el índice de desigualdad o el de pobreza multidimensional, ¿no te parece que deberíamos de utilizar otro tipo de índice para hablar de un desarrollo justo centrado en el cuidado de la vida? Era bat ados nago, eta atzo ere eztabaida hori euki zuten hemen, eta ados nago. Gertatzen da, askotan ez beti bat koinzitzen direla. Zer nik barne produktu gordina aipatu dut, eta hor goian gaude, baina Gini indizean, ezberdintasunen indizean ere ez gaude gaizki, eta nazio batuek egiten dut giza garapenan indizean ere ez gaude gaizki,
eta OCDek egiten dituen indize ondino osagai gehiagorekin ere ondo daude. Normalean, ekonomiaren oinarria ondo baldin badago, nahiz eta termino makroekonomikotan izan, normalean gero beste esparrutan ere hobeto egoten da. De hecho, barne produktu gordinaren erabilpena kolokan jartzen ari herrialdetan, barne produktu gordina primeran doa, ez? Igual horregatik ja egia da, gizartean keskak piramide batean kokatzen dira eta oinarri materiala beteta dagoenean, pues egia da, ja hasten zara pentsatzen beste gauzatutan, baina inolako zalantzarik gabe, nik erabili dut hemen barne produktu gordina konparazio batzuk egiteko, baina nire ustez ez da gizarte baten ongi esatearen adierazlerik egokina, eta inkluso batzutan ondorio okerretara eraman algaitu, ez? Lehen aipatut Bilboren kasua, ez? Bilboren kasuan renta per capita interesgarria da, altua da. Baina gero aztertzen badituzu populazioaren gehiengoaren bizi baldintzak, topatzen duzu ere renta altua dela, baina baita ere langabezia, baita ere pobrezia, baita ere RGI-ren hartzaileen kopurua, orduan batzutan distorsio horiek sortzen dira. Orduan, bueno, ja kooperatibista batekin gaudenez, ba, esan behar dugu, ba, debagoiena badela, momentu enten, renta pertsonala, ez da renta per capita edo PIB per capita, renta eskuragarria da pertsona bakoitza errealki daukana, porque sortzen den barne produktu gordinaren parte bat, badoa enpresarantz, oza, desagertzen da gizartetik. Sortzen da PIB, baina desagertzen da. Baina renta bai banatzen da, eta rentarik altuena daukan eskualdea debagoiena da, eta da eskualde alde batetik industrializatua, baina eraberan kooperatibizatuta ere. Orduan, plano beraiek beti kooperatibizatua, guk ez dugu banatzen aberastasuna, guk sortzen dugu era dezentralizatua aberastasun hori, ez? Orduan, egia da, kritika horrekin, nik erabili dut hemen, ekonomia normalean hori erabiltzen delako, baina ez ahaztu ere askotan, indikadora ez da perfektua, baina gauza batzuentzako baliogarria izan daiteke. Urrengo galdera edo zehozer esateko, bale, Unai Donostiatik bientzat. Bal dugun estrategiarik gaur egungo Jaurlaritzan, atzoko ingurumen mailan industria berdearen garapenaz aritu ginenez, ez alda eraldaketa industrial bat garatu behar ere herri bezala ditugun erronkei erantzuteko? Biei. Nik uste dut, estrategiarik ez dagoela, baina ez dutelako uste estrategia egon behar denik. Horri deitzen zaio liberalismoa, eta, bueno, sinesten dute merkatuan. Nik ikusi ditut Tapiaren bilerak enpresa munduko jendearekin, deitzen dute, ba, ekonomiaren, industriaren behatokia, eta badoa, eta kontatzen ditu lagoz, eta zuen esanetara nago, zuek esan, adibidez, altzairu gintzan, Sidenorreko presidenteak esan zuen, agian fusionatu egin behar ziren altzairu gintzako enpresa guztiak, talde sendoago bat, euskal talde sendoago bat egiteko. Ondo, baina euskal altzairu gintzaz gobernuak ez du ezer esan behar, edo sektore itxasun ontziolen sektorearen inguruan, La Navalekin gertatuena. Gobernu arduratzu batek ez du erabaki behar, Frantzian erabaki den moduan, eskuineko gobernu baten partetik, bide batez, ontziola batzuk estrategikoa dira eta defendatzen direla, puntu, eta nazionalizatu egin behar badira, nazionalizatzen dira, eta jaitxe ingo dugu Europarekin. Egia da, Frantzia gu baino gaitasun gehiago dauka Europaren aurrean bere iritzia defendatzeko, ez? Baina gobernu honek ez du pentsatzen planifikazio bat egon behar dela politika industrialean. Eta daude laguntza sistema batzuk, hori egia da, laguntza sistema batzuk, ikerkuntza eta garapenarako, internazionalizaziarako, eta beste gauzatuetako, eta inkluso laguntza batzuk egokiak eta onuragarriak dira. Baina ez dagoena da planifikazioa de nola egon behar den sektoreako, eta ze sektoreri eman behar zaio ez auspoa, eta bar. Eta egia da orain, harrapatu dituzte kon el pie cambiado, ez? Porque Europak esaten du planifikatu egin behar dela, ez? Bota egin dutena da, hasiera tutxari deitu eta haizu, konsultora bati, haber como nos ordenas esto, porque ara Europatik esaten du gauza planifikatu egin behar direla, ez? Eta azkenean, hasiera tutxaren gana joduten moduan, Petronor, Iberdrola, eta gestanpen gana, porque hemen adibidez, politika energetikoa da, beste enegarren adibidea, hemen euskal politika energetikorik ez da egon. Egon da, Iberdrola eta Petronorren, eta nik ez dut esaten hau esagerazioetik, egon da, Iberdrola eta Petronorrek erabaki dutena, eta Jaurlaritza alfombra gorria jarri zaio, eta ondorioa dira, kezkagarriak, energia berriztagarrien ekoizpenean, gaude, kasuntan bai, Estatu Espainolaren atzekaldean, eta gaudatu batzuk, negargarria direnak, enpresa hauek zaiolako konbeni izan.
orain gauzak aldatzen badira, eta enpresa horiek beharra ikusten badute, ba, Jaurlaritza atzean joango da. Baina egia da, ez da egon planifikaziorik, eta ez da egon planifikazioa egotearen beharraren kontzientzia, eraki politikoaten ondorioz. Bueno, esaten didate, denbora gortzen ari dela, orduan ariz, egin desasun zure azkenengo hitzak izango direla, beraz galderak eta nahi duzun amaitzeko ja. Ez, bueno, aprobate azkenengo galderan hildotik ez, nik esango neuke, lehen aprobat berbain du digitalizazioaren ikuspegitik ez, transizio ekologikoak industriari sekulako erronka da industriarentzat, eta behar da, nahi badugu, transizionen bukaeran, ez, herri industrializatu bat izaten jarraitu, behar da politika publiko bat eta behar da lankidetza instituzio publiko eta enpresen artean. Ez. Di transizio ekologikoaren ikuspegitik bi impactu azpimarratuko nituzke. Ez bata da, gertatu daiteke etorkizuneko industria horretan, ez? Ba, enpresa batzuk gutxi gora bera gaur egun ekoizten duten berdina ekoizten jarraitu ahal izango dutela, ez? Baina diferentzia izango da, ekoitzi beharko dutela materialaren erabileraren eta energiaren erabileraren ikuspegitik modu eraginkorrago baten, planetaren ekonomia edo industria ekologiko komila artean, ez? Bat lortzeko bi elementu dira funtsezkoa. Bata da materialak, materiala finitua dira, orduan ezin gara egon etengabe planetatik material berriak ateratzen ibili, orduan beharrezkoa da ekonomia zirkulararen filosofiatik, ez? Materialak berreskuratu eta ziklo ekonomikora berriro sartzea, orduan etorkizuneko industria horrek ekonomia zirkularrean aurrera pauso handiak eman beharko ditu eta energiaren erabileran eta karbono aztarnan ere bai, ez? Horrek industria batzuen kasuetan ez du behartzen produktu ezberdin bat ekoiztera, igual produktu berdin ekoizti dezakezu, baina beste modu batera, ez? Baina beste industriaren zati baten, etorkizuneko produktu horietan, ez dira egongo gaur eguneko produktuetan dauden pieza edo elementu batzuk, ez? Eta kotzea da horren adibide garbi bat, ez? Konbustioko motorrak ez dira egongo, hemendik eta 50 urte barru, eta Euskal Herria badaude enpresak konbustio motorrak ekoizten dituztenak, ez? Orduan, horiek beste produktu batzuk ekoitzi beharko dituzte, eta hori erronka konplexua da, ez? Eta hor beharrezkoa da, nolabaiteko planifikazio bat, ze produktu, etorkizunan egongo diren ze produktu ekoitzi ditzakegu Euskal Herrian, eta ze apustu egin behar dira, bai parte publikoaren partetik, eta bai enpresa pribatuen partetik hori posible izan da din. Ze hor lehia ere, handia izango da. Deno nahiko dituzte produktu berri horiek ekoitzi, munduko lurralde ezberdinetan orduan. Hor ez badago planifikazio bat, ez badago peluseko ikuspegi bat, ez baldin badago elkarlan zitzo bat, parte publikoaren eta enpresa pribatuaren artean berdineti berdinerako elkarlan bat, ez parte publikoa enpresa pribatuen esanetara, etorkizuna ilunagoa dukiko dugu. Ba, besterik gabe, mila esker, Aritz eta Iker, sentitzen dugu, galderazko dira pantailaren beste aldetik bidali dituzuenak, mila esker, sentitzen dugu, erantzun gabe geratu beharko dira, espero dugu aurrerantzean beste aukera gehiago izango dugula gai hauetaz jarraitzeko hitz egiten. Orain 5 minutuko atsedenaldi bat egingo dugu eta 12:00etan urrengo panelari hasiera emango diogu. Urrengo panelaren izenburua transizio digitala, iraultza teknologikoa demokratizazioaren zerbitzura. Besterik gabe mila esker han egon zareten guztioi. Thank you.